aurrera jarraitu aurretik informazio praktikoari erreparatuko diogu ere, eta esango dugu ez dugula aparteko gertakaririk nabarmentzeko Euskal Errepide sarean uneotan, lasaitasuna gaientzen da, hau jakinda Iker Ibarluzearen eskutik gaurko eguraldiaren iragarpena ezagutuko dugu. Giro eguzkitsuarekin eta bero zakarrarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean zeruari dagokionez urdina nagusituko zaigu, naiz eta uneren batean goi-hodei finen bat edo beste agertuko zaigun. Zerua kolore horiskaz agertuko da, gandua ere egongo delako, baina ez diote eguzkiari trabarik egingo eta giroa eguzkitsua izango da. Arratsaldeko lehen orduetan ere antzeko jarraituko du. Arratsalde erditik aurrera eta barnealdean Araba eta Nafarroa erdi eta hegoan bero hodeiak garatuko dira eta ez da baztertu behar zaparrada isolaturen bat botatzea ekaitz moduan, baina probabilitatea oso txikia izango da eta lurraldearen gehienean ateri egongo da eta giro lasaiarekin amaituko da eguna. Hego-ekialdeko haizea bizi xamar ibiliko da egunaren lehen zatian, bigarrenean ipar-ekialdekoa nagusituko da Kantauriar isurialdean, temperatura minimoek goraka jarraituko dute eta goiza epela edo bero puntukoa ere izango da, 24 eta 28 gradu bitartean arrendituko dira temperatura minimoak, maksimoek aldiz antzeko jarraituko dute eta beroa zakarra izango da, ipar partean maksimoak 38 eta 43 gradu bitartean arrendituko dira eta hego isurian 38 eta 41 gradu bitartean temperatura maksimoetan freskoenak edo kostaldea baina bereziki Bizkaian emango dira eta ondoren Araba eta Nafarroa erdialdean altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean baina bereziki Gipuzkoan. Hau esan da iragarki baten ostean ekingo diogu berriro albistegiari. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Aurreratzen genizuen moduan, Keir Starmer erresuma batuko lehen ministroak dimisioa aurkeztu du inkesten zein alderdikideen eraginpean. Andy Burnham, Manchestergo alkateoiak parlamentari kargua hartu berri du. Hauteskunde parlamentarioetan Keir Starmerek lortu zuen garaipena ukaezina izan arren gainberan ibili da lehen ministro laborista orduz geroztik. Azken kolpea tokiko hauteskundeetako emaitzak askarrak eta inkestak izan dira. Hala ere, laboristen esperantza berriak Andy Burnham izena du. Nigel Farage ultrari aurrea hartu dio Makerfieldgo hauteskunde partzialetan. Ez du oztoborik izango beraz lehen ministro bihurtzeko, ezkertiarrek gehiengoa dute eta parlamentuan. Hotz fama izan arren unkitua hitz egin du Keir Starmerrek bere agurritzartean, hala ere bere aurrekari izandako Jeremy Corbynen aurkako aipamena izan du alderdia antisemitismotik libratu dutela esanez. Because we changed our party, ripping out the poison of anti-Semitism. Restoring trust. Financial Times egunkariaren arabera, Starmerren azken jarduna bere irteera antolatzea izan da. Alderdiko iturrien arabera, burkidek traizionatu dutela sentitu du bere agintaldiaren abiapuntua laboristen artean egindako garbiketa izan arren. Besteak beste, laborismoa bandera nazionalaren ondoan jartzearen arrotasuna aldarrikatu du, hau baztertu beharrean. And becoming a party that once again stood proudly with, not against, our national flag. Hala ere, bere agintaldiaren ondorietako bat, erresuma batuko nazioen loraldia da, SNPek bere indarra berretsi du Eskozian, eta inoizko emaitzarik arrakastatsuenak izan ditu Plaid Cymru Galesen. Eta erresuma batuak lehen ministroa aldatuko badu ere ez dirudi aldaketa nabarituko denik. Erreleboa burutzeko favorito den Andy Burnhamek Starmerren antzeko posizioa baitu Gazako genozidioarekin. Labour Friends of Israel taldekoa da eta bere lehen estatu bidaia Israelera egingo zuela esan zuen 2015 urtean. Aldakorra izatea egotzi diote Tony Blairren zentrismo eta ezker bigunaren arteko alderdi guztietan militatu duelako. Makerfielden migrazioaren bueltako politikak gogortzea proposatu du internamendu zentroen erabilera barne.
Eta gurera itzuliz, Lakua eta Madrilek landa eremuko aseguroak eta gaitasun fisikoen eskuduntzak eskuordetzea adostu dute. Oso moteldoa, 1969ko Gernikako estatutua osoki betetzeko bidea, hala ere gizarte segurantza, fogasa eta portuak negoziatzen hasi direla, baieztatu dute. Aseguruen eskuduntzaren bidez, Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak diru laguntzak kudeatuko ditu nekazariek beren ustiategietarako polizak kontrata ditzaten. EITBek Mario Barretxena Lakuako gobernuko gobernantza, administrazio digital eta autogobernuko sailburuaren adierazpenak jaso ditu. Eskumen berriari esker, Euskadik zuzenean kudeatuko ditu nekazariek eta abeltzainek beren ustiategietarako polizak kontratatzeko diru laguntzak. Honek hartzen duen volumenaren ideia bat izan dezazuen, azken ekitaldian 2.525 poliza sinatu ziren, guztira 60.500 hektareako azalera babesten dutenak, 2,8 milioi euroko kostuarekin. Gidarien gaitasun psikofisikoak aztertzeko zentroen baimenaren transferentzia ere adostu dute. Gaur itxi dugun beste akordio garrantzitsu bat, trafikoaren eta bide segurtasunaren arloko eginkizunak zabaltzeari buruzkoa da. 1982 geroztik, jada betetzen ditugun gaitasunez gain, eta orduz geroztik baita ere gure gain hartu ditugun beste gaitasunez batzuez gain, gida baimena lortzeko eta berritzeko psikoteknikoak egiten diren zentroen, eta puntuak berreskuratzeko ikastaroak ematen diren bideko sensibilizazio eta berritzeketa zentroen, baimena ikuskapena eta zeapena gehitu ditugu. Garrantzi handieneko gai batzuk negoziatzen ari direla azaldu du ere, besteak beste gizarte segurantza, fogasa edo Bilboko eta Pasaiako portuak kudeatzeko gaitasun handiagoa. Zehazki gizarte segurantzaren traspasoa bereziki konplexua izango dela aitortu du eta egun mutualitate laguntzaileen kontrolaren eta tutoretzaren arloan zentratuta daudela nabarmendu du. Bestalde, aipatuko dugu ere, Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko idazkari nagusiak Kongresuko eta Senatuko hauteskundeak aurreratzeko aukera baztertu duela. Bere iritziz, hauteskundeak aurreratzeak ez dio ustelkeriari etenik emango, kontrara PPk eta Voxek gobernatzea ekarriko luke. Claro, desde el punto de vista del pueblo vasco, la pregunta que yo me hago es, ¿elecciones generales que van a resolver qué? ¿Van a resolver el problema de corrupción? No. Van a tener un gobierno de PP y Vox. Y a nosotros no nos gusta este jueguito de PP sí, pero Vox no. No, porque el PP acaba de decir que va a gobernar con Vox y no que tiene complejos en hacerlo. Ya lo está haciendo. Forma parte del mismo bloque. Eta aipatuko dugu ere, Usapeko azterketen berrikuspenak ez duela eragin handirik izan zuzenketetan, zero kopurua jaitxiarren gainditu gabe gelditu dira aztertu gabeko hainbat azterketa. Akats ortografiko eta gramatikalengatik puntuak kentzeko zuzenketa sistema izan daiteke gainditu gabe gelditu diren azterketen arrazoia. Ez da akatsik, ez da ezin ikusirik izan 2026ko Usapa azterketako zuzenketan. Berrikuspenen ostean 0 puntu jaso duten azterketen kopurua 168tik 108ra jaitsi da, 0,41 puntuko bataz bestekoarekin. Kasurik gehienetan kalifikazioak ez dira nabarmen igoko eta 0tik inguruan seguruenik geratuko dira. Igo ingo dira 0tik zerbaitera, baina ez da aldaketa nabarmena izango. Joserra Bengoetxea HUko errektoreak azaldu duenez, 0 puntu lortu duten azterketen igoera Madrilgo 534/2024 dekretua izan daiteke. Honen baitan, hizkuntzen azterketetan akats ortografiko eta gramatikoengatik puntuak kendu daitezke. EHUri egindako kritiken aurrean Bengoetxea errektoreak gogora ekarri du USAP froga unibertsitatearen eta Lakuako hezkuntza sailaren artean egiten dela. Onartezintzat jo ditu arbitrariotasuna egon denik. Onartezina dena da, gizarteari esatea, arbitrariotasun orokortua dagoela, edo zalantzan jartzea, ebaluazioan parte hartzen duten pertsonen profesionaltasuna, evidentzia objektiborik eduki gabe.
Bien bitartean, Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak zehaztu du EHU izan dela frogak gauzatzeaz arduratu dena eta balizko aukera bat orain arteko eredua berrikustea izan daitekeela adierazi du. Agian berrikusi egin beharko genuke nola antolatzen diren froga, guk ez ditugu antolatu frogak. Frogak EHUk antolatu ditu. Eta unibertsitatera sartzeko azken probako euskara eta literatura azterketan erregistratutako 168,0etatik 69, hau da guztizkoaren ia 47, ebaluatzaile bakar batek zuzendutako azterketei dagozkiela baieztatu du sailburuak. Ereduko itunpeko ikastetxen aurkako jazarpenaz hitz egiten duten alderdi eta familien aurrean, EHUk ziurtatu du epaimai ebaluatzaileek ez dakitera zein ikastetxetatik datorren zuzentzen duten azterketa bakoitza. Arlo ekonomikoan, Michel Lakuntza, elako koordinatzaile nagusiak Bizkaiko Diputazioaren proposamen fiskala kritikatu du, besteak beste lurraldekideekin desadostasunak eragin dituztenak. Foru Diputazioaren eredu fiskal berria enpresarien zerbitzura begira egin dela adierazi du Lakuntzak, eta CBek Bizkaiko patronala dela zerga arloan zer den txarra eta zer ona erabakitzen duena azpimarratu du. Sindikatuko idazkari nagusiaren esanetan, eredu fiskal horrek 2 mailatako herritarrak sortuko ditu enpresentzako mesedegarria izango dena. Baina lortuko dute guretzako gauza oso larri bat ere. Hemen 2 mailako hiritarrak kokatuko dira. Lan bera eginez, batzuk privilegio batzuk izango dituzte, eta beste batzuk ez. Eta horiek ere lotuta daude eliteekin eta enpresek dauzkaten autu batzukin. Aitor Murgia, elako ikerketa kabineteko arduradunak adierazi duenez, enpresen transmisioa eta enpresen gainbalioen gaineko murrizketak bultzatzera bideratutako abantaila fiskal berriek 2025ko erreforma fiskalaren ildoari jarraitzen diote, enpresen fiskalitate privilegiatua sendotzen duten neurri sorta batekin. Beste neurri polemikoenetako bat aseguru mediko pribatuetarako kenkariak dira. Murgiaren arabera bereziki larria da aseguru mediko pribatuak fiskalki sustatzearen aldeko apostua, osakidetzak eta zerbitzu publiko guztiek inbertsio falta eta externalizazioa pairatzen dituzten bidartean. Osasun publikoaren aurkako aurrez aurreko erasoa dela azpimarratu du. Eta 224 etxegabetze burutu dira urteko lehen hiruhilekoan Hego Euskal Herrian, 214 alokairuko etxe bizitzetan. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan kaleratzeak 17,1 murriztu dira. Euskal Autonomia Erkidegoan egindako etxegabetzen gehienak alokairua ez ordaintzeagatik izan dira 2025ko epe berean baino 8,5 gutxiago. Beste 13ak hipotekei erantzuten diete joan den urteko epe berean baino 162,9 gutxiago. Aipatu behar da, lehen hiruhilekoan epaitegietan aurkeztutako hipoteka betearazpen eskaerek ere bere egin dutela, 117 duela urtebeteko epe berean, baino 123,5 gutxiago dira. Nafarroari dagokionez, hipoteka betearazpenagatik irekitako prozedurak 129,7 jaitsi dira, 26 expediente ireki dira aurreko urteko aldi berean, ireki ziren 37 aurrean. Era berean, hipoteka betearazpenetatik eratorritako etxegabetzen kopurua bira jaitsi da, 2025ko hiruhileko berean baino 6 gutxiago, orduan 8 egin baitziren. Era berean 19 etxegabetze egin ziren etxe bizitzetan. Hiri errendamenduen legearen ondoriozko prozeduren ondorioz aurreko urteko aldi berean 33 izan ziren bitartean.
Eta LAB sindikatuak gazte berritze eta belaunaldi erreleborako plana sinatu du Lakuako administrazio orokorrean. Azaldu duenez, akordioak milaka langileri eragingo die eta erretiroari, belaunaldi ordezkapenari eta ezagutzaren transmisioari erantzuteko neurriak jasoko ditu. Ohar batean, sindikatuak azaldu duenez, akordioak administrazio horren erronka nagusietako bati erantzuten dio, izan ere, administrazio orokorreko eta organismo autonomoetako plantillaren batez besteko adina 55 urtetik gorakoa da, eta urteetan ez da egon erretiroaren, belaunaldi ordezkapenaren eta ezagutzaren transmisioaren inguruko neurri eraginkorrik. Zentralak gogorarazi du azken urteetan administrazioak kendu egin dituela erretiroari lotutako pizgarriak eta blokeatuta duela errelebo kontratua ere. Horren ondorioz, administrazioak ez du izan plantilla berritzeko tresnarik eta langile askok ez dute aukerarik izan beren lan ibilbidearen azken urteak modu planifikatuan antolatzeko. Zentzu honetan, akordioaren lorpen nagusietako bat langile guztiei baliabide horiek irekitzen zaizkiela da. Bestalde, akordioak lehen aldiz aitortzen ditu zaintzagatik hartutako lanaldi murrizketek eta eszedentziek langileen ibilbidean izan dituzten ondorioak. Berrantolatzea, atsedenaldiak indartu eta maizago egitea, edateko ura eskuragarri izatea, itzalguneak edo ere muoztuak prestatzea eta bereziki kalteberak diren pertsonak berariaz zaintzea. Egoera horren aurrean eta zuten arrisku oso handi edo muturrekoak datozen egunetan jarraituko duela aurreikusita, Nafarroako gobernuak San Joan zurik ez egitea gomendatu du, naiz eta hori debekatzea udalei dagokien. Lakoak zurtziaz jokatzeko eta jarduera horiek bertan bera uztera dei egin du, zute arrisku handia dagoelako, baina tokian tokiko erakundeen esku izango da erabakia. Eta beroa izpide kostan izan ezik, beroak bere horretan jarraituko du Euskal Herrian. Ipar Euskal Herrian alerta gorria dago muturreko temperaturengatik. Euskal Autonomia Erkidegoan eguerdian aktibatuko da alarma gorria eta Nafarroak abisu laranjari eutxiko dio. Zizurki, Alegia eta Arrasaten termometroak ia 42 gradutara heldu dira. Beraz, alarma gorriak bere horretan jarraituko du Kantauri barnealdean, Iragaite eremuan eta Ebro ondoko eskualdean. Temperatura maximoak 40 gradu ingurukoak izan daitezke. Ipar Euskal Herriko hainbat igerilekutan sarrera doakoa izango da egunotan beroari aurre egiteko behin-behineko neurri gisa. Eta Nafarroan San Juan bezperako suak bertan bera uztea eskatu du gobernuak. Haizeak goizean hego ekialdetik eta bizi joko du. Eta arratsalderritik aurrera, iparraizea ipar isuri osora zabalduko da. 22 esango dugu, aparte, 22 lagun hartatu dituztela beroagatik Osakidetzako larrialdi zerbitzuek, 14 kasu in situ hartatu dituzte, eta 8 lagun osasun zentroetara eraman behar izan dituzte. Eta aipatuko dugu, alerta gorri betean hasi direla Donostiako Urbieta kaleko zola jartzeko lanak. Temperatura alduek ez dituzte Donostiako udalaren planak aldatu. Lanak hilaren 29 arte luzatuko dira eta egungo zoruak kendu, hormigoizko oinarria jarri eta zoru berria jarri beharko dute. Eta nazioartera jauzi egingo dugu berriro ere, izan ere, CEPEDak egindako impugnazio eskaeren ebazpenaren zain alde oso txikiarekin, alderdi badirudi Abelardo dela Espriella ultraeskuindarra izango dela Kolonbiako presidente berria, segurtasunaren aitzakipean autoritarismo eta represioaren mamua zabaldu daiteke Kolonbian. Goizegi da ordea, erabat baieztatzeko dela Espriella gobernuburu denik, jada, berak ala aldarrikatu duen arren. Abokatu penalista, sarritan paramilitarismoari lotuta eta bere buruari tigrea deitzen dion dela Espriella tonu instituzionala hartzen saiatu zen, baino ez zuen erabat lortu egia esan. ¡Que viva Cristo Rey! El tigre, hoy más que nunca, está y estoy con ustedes y con el pueblo firme por la patria.
Botoen 80% zenbatuta eta Erregistraritza Nazionalak bozketan izandako aurre zenbaketari erreparatuz, Defensores de la Patriako dela Espriellak botoen 49,75 jaso ditu eta ia 13 milioi boto dela Espriellak CPDari oposizioa zuzentzen utziko diola esan du. Ultraeskuindarrak baldin eta ez baditu protestak sustatzen kaleetan. Izan ere dela Espriellak argi utzi du jada segurtasun politikak gogortzea izango dela bere helburu nagusietakoa. Iraganean politika horiek indarkeriaren gorakadak eragin zituen arren. Era berean aberri miragarri bat promestu du abortuaren, berdintasunezko ezkontzaren eta sexu bereko bikotek adoptatzearen aurka dagoen balio tradizionaleko aberri miragarri bat. Botoen 48,71 eta 12,7 milioi boto pasatxorekin oso gertu gelditu da pakto historikoko Iban Zepeda, 250.000 boto eskaseko alde txikiak herrialdearen zatiketa islatu du eta Zepedaren taldean ziur daude oraindik emaitza berrikusi daitekeela. Un primer resultado, pero a renglón seguido debemos informar que nuestro grupo de testigos, decenas de miles, están procediendo a impugnar 33.000 mesas en todo el país. Eta bide batez, Zepedak aurreratu du irregulartasun zantzuak dituzten milaka mai inpugnatuko dituztera gutxienez. Pakto historikoko iturrien arabera, beraien ordezkariek irregulartasunak atzeman dituzte 50.000 mai baino gehiagotan eta gutxienez 33.000 inpugnatzeko eskatu dute. Eta ultraeskuina berehala aktibatu da nazioartean Abelardo de la Espriella Kolonbiako presidente bezala agurtzeko herrialdeko erakunde elektoralekaren garaipena erabat baieztatu aurretik. De la Espriella zoriondu duen lehen agindarietako bat Benjamin Netanyahu izan da. Sare sozialetan argitaratutako mezu batean aldebiko harremanak indartzeko esperantza agertu du Israelgo lehen ministro ultrasionistak. Netanyahuk gaineratu du Israelen lagunek irabazten jarraitzen dutela Kolonbiako kasuak gainditzen duen eta Latinoamerikan aliantzak zabaltzeko estrategiaren barruan kokatzen den adierazpen batean. Testuinguru horretan Isakeko akordioak aldarrekatu ditu Netanyahuk berriro Javier Milei presidente Argentinarrarekin batera bultzatutako ekimena Israelen eta Hego Amerikako herrialden arteko lankidetza ekonomiko, teknologiko eta diplomatikoak estutzeko. Milei bera Ekuadorreko Daniel Noboa edota Peruko Keiko Fujimori egon dira de la Espriella zoriondu dutenen artean. Yo creo que vienen nuevos tiempos y hay nuevos aires en Latinoamérica y eso es muy positivo. Yo creo que los países que estamos pasando por procesos electorales, pues los ciudadanos han tenido una mirada de búsqueda de progreso. Bide batez, azken honek geroz eta gertuago du agintea, Peruko hauteskunde presidenzialen emaitzen zenbaketa asko luzatzen ari den arren. It's just an honor. He was just a good man. I'd watch him a little bit speak, and he always speak. You know, when people like me, I like. Donald Trumpek berak esan du de la Esprillarekin hitz egin duela eta presidente ona izango dela elkar gustuko dutela nabarmendu du Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak. Eta Ameriketako Estatu Batuak 60 egunez petroleoa eta honen deribatuak saltzeko baimena eman dio Irani negoziazioaren hasierako giro mehatxagarria lasaitzeko helburuarekin. J.D. Vance lehendakariordea baikor pozik agertu da Hormuzeko itsasartean itsas trafikoa ireki delako. Bien bitartean Libanoko egoerak urrengo urratsak baldintzatzen jarraituko du. Igande honetan J.D. Vance Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Burgenstoken Teranekin egindako lehen bilera teknikoaren ondoren aurrera pauso handiak eman direla berretsi du eta bere burua zoriondu du Hormuzeko itsasartea irekita dagoelako. The fundamental thing we got is, number one, we set up the mechanism to ensure not only the Straits of Hormuz are open, but will stay open. We think about 15 million barrels of oil come out. That's one of the reasons why oil is so low right now. Obviously, that means lower gas prices, and gas prices are going to keep coming down. Bestalde, energia atomikoaren nazioarteko erakundea herrialde persara itzuliko dela iragarri du Vancek.
The Iranians have agreed to invite IAEA inspectors back into their country. That is a major milestone for the American people and the first step in permanently denuclearizing or permanently ending a nuclear weapons program in Iran. And that's exactly what we wanted to do. Bien, bidartean, Irango gobernuak negoziazioen muinean dagoen funtsezko printzipioak ekarri du gogora, konpromisoa konpromisoaren truke. Eta bereziki nabarmendu du gerra fronte guztietan eteteari gerra fronte guztietan eteteari buruzko puntua, erregimen sionistak Libanon gauzatzen dituen operazioak barne. Horri dagokionez, Zabasaraki Irango kanpo arazotako ministroak Libanoko gerrari amaiera emateko aurrera pauso garrantzitsuak ikusi dituela adierazi du, naiz eta Israelen oldarkortasunak edozein aurrerapen saboteatu dezakeen. Goizeko 7:30 pasatxo diren honetan, hauek izan ditugu ordurarteko albisteak, eta albisteia bertan utzi aurretik aipatuko dugu ere, ez dugula aparteko goraberarik nabarmentzeko Euskal Errepide sarean uneotan, beraz, hemendik utziko dugu goizeko 8:00 informazio gehiago naiz irratian, gero arte. Informazioaren aria. Naiz irratia. Egun honen zuleok dakizuen moduan, egunero 7:30 apur bat pasatxo, baino iritsi zaigu gaur ere Garak Dakarren editoriala entzuteko unea, eta horretarako Egoi Belategi dugu gaurkoan. Egunon. Egunon bai, egunon entzule guztiak. Bai, egunon, gaurko editorialarekin gatoz, eta gara eta naizen gaurko editorialak, lehenik eta behin, lerroburuak honakoa dio. Ikaskuntza kolektiboa, premiazko kontzientziazioa. Termometroari begiratu besterik ez dagoelako ikusteko Euskal Herriko eremu zabaletan egunotan daukagun beroak, bai ez egiten diola ekainean normaltzat jo daiteken edozerri. Tontorretatik haratago, bero boladaren iraupena dugulako gau tropikalekin batera, atzo 23 gradu ingurukoak Kantauri isurialdean, herrialdearen zati handi bat urtzen ari den fenomeno hau ezaugarritzen duena. Salbuespen egoera ia guztietan bezala, bero olatu honek eragin handiagoa du kolektibo kalteberen eta langile prekarioen aurka. Batzuk eta besteak, bestea izan behar da erakundeen helburua. Teorian, hala behar luke, prebentzioarekin batera. Pentsa, ikastetxeek oraindik ere ateak zabalik dituztela hemenka aurreskoletan bereziki. Adinekoentzako egoitza mota desberdinek eta aire zabalean edo klimatizatu gabeko egonaldietan egiten den lan orok,
beren jarduera gelditu edo egokitu beharko luke ere, kalte handiagoak prebenitzeko. Suteak eragiteko arrisku handia duten jarduerek, nekazaritzakoek adibidez, beren jarduera egokitu beharko lukete. Norabide horietan adostasuna eta praktika hasiberriak daude. Baina oraindik bidea falta da egiteke alternatiben esparruan. Eskolak itxi behar dira ikasgelak 30 gradutan daudenean, eta hori ez da gertatzen ari. Baina babesleku klimatiko alternatiboak ere pentsatu behar dira, ez da nahikoa klaseak soilik istiarekin. Bulego publiko askotako udako ordutegiak adibidez, berrikusi egin daitezke, are gehiago muturreko temperaturak neurtzen direnean. Ikaskuntza kolektiboa eta azkarra izan behar da, fenomeno horiek gero eta ohikoagoak izango direlako, dagoeneko badirelako. Hildo honetan, Fernando Valladares divulgatzailearen esaldia gogoratu behar da, garaian, naizi 2022ko uztailean emandakoa, bero bolada baten erdian. Uda ura, ziurrenik, geratzen zirenetik freskoenetakoa izango zela ziurtatu zuen. Bada krisi klimatikoaren epe luzeko ondorioek kontzientziaziorako bi erronka dituzte aurretik. Ondoriorik ez zegoenean zaila zelako sinistea benetan helduko zirela. Gogora dezagun zer zioten duela 30 urte zientzialariek eta zer egikarizatzen ari den orain. Baina gehiegi berotzen den 10 bakoitzak ondorio esponentzialak ditu planetako bizitzari eusten dioten baldintzetan. Nolabait esatearren dena aldatzen ari da. Baliteke zenbait gauzetarako berandu izatea, baina inoiz ez ondoriorik okerrenak saihesten hasteko. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak honako tartea eskaintzen dizu. Entzuleok eta dakizuen moduan editoriala entzun ostean gure inguruko egunkarien azalei errepaso bat emango diegu ere. Eta etxekoarekin, gararen azalarekin hasten gara, aurreratzen dizuegu, hainbat kontu errepikatuko direla gaur, horretako bat zalantzarik gabe, gainean dugun beroaldia eta garak gaur bere argazki nagusia goikaldera eraman du, 3 zutabetara topatuko duzue, eta nabarmenduz atzo bezala Euskal Herriak gaur ere, jardunaldi itogarri bati aurre egin beharko diola. Ziur asko, lekuaren araberako zerbait izango zen, baina pentsa, atzo, gararen azalan ikusezeko gunez, Euskal Herriko leku askotan aise gainditu zirela 40 graduak. Baina lerroburu nagusia honen azpian topatuko duzue, 4 zutabetara, eta usapekoaren euskarazko proba polemikoei erreferentzia eginez izan ere, egin dira hainbeste esatutako berrikuspenak eta errealitatea da kasik ez dela aldatu euskararen nota orokorra. 0,2 igo baita. Baita ere esatea urte honetan eman diren etxegabetze gehienak alokairupean bizi ziren pertsonen aurkakoa izan dela berriz ere etxebizitzaren drama lehen lerrora. Eta oinean beste zenbait kontu topatuko dituzue, bereziki nazioartera begirakoak, besteak beste ultraeskuinak tentsio ego duela Kolonbian, itxura guztien arabera hauteskundak irabazi dituztelako, eta beste agur bat Kirestarmerrek azkenean amore eman duelako, eta laborismoaren presioaren aurrean, amore eman du, esan bezala, dimisio eman du, eta handi barjan badirudi izango dela, lider laborista eta premier berria. Bagoaz berriarekin, eta berrian gaur baita ere, beroaren ondorioak nabarmenduta 40 gradu ikus daitezke Donosteko termometro batean, eta argazki horretan, bekote bat, ikus dezakegu nola edo ala bizirauten, eta tira alerta gorrian bero goriaren gatik dio lerroburuan, argazionen lerroburuan berriak, baina gora goioten bat bazarete dagoeneko ipatu dugun beste gai bat, eta berriaren gaurko lerroburu nagusia oso adierazgarria. Selektibitateko euskara probako 0 gehienak, 0tik gertu gelditu direlako berrikuspenen ostean. Baita ere, Keir Starmer dagoeneko premier oia denaren argazki ikusiko duzue oinaren gainean berrian, edota lan kontuetatik, elaren eta laben arabera, euskara gaztelaniarekin parekatzeko neurriak jaso behar dituela enplegu publikoaren legeak badekizue. Negoziatzen ari direla EH Bildu eta EAJ honako hau. Bizkaira goaz, salto emanez, eta hemendik aurrera niko azkar ibiliko gara, izan ere Espainiakoak ditugu nabarmentzeko, Abalos eta Koldo kondenatu dituztelako 19 eta 24 urtera, urren edo Abalos 24 urtera, 19 Koldori, kasu honetan maskarillen afera dela, eta bereziena,
komisionista zen enpresaria, aske utzi dutela aldamaz ari gara. Izan ere, ARK kolaboratu izana saritu nahi izan dute. Bellas Arteseko atrio berria gaur argazkian deian eta oinaren gainean usapekoaren polemika berdina baitere. Notizias de Gipuzkoan gaur, esango dugu azalet guzti moldatu dutela. Gipuzkoari hori kendu eta eguzki bat erantzi diotelako. Atzo aurtalde bat Orion bainatzen, 42 gradu egin zituelako Gipuzkoako zenbait puntutan. Eta beste bi lerroburuak dagoeneko aipatu ditugun, usapekoenak edota Abalos auziarenak. Bagoaz Nafarrora, Diario Notiziasen eskutik, eta hemen lerroburu nagusia orentxe berdan aipatu dugun berdina da, baina badan nabarmendu nahi ditugun beste bi kontu alde batetik atzo 80 lagun desalojatu behar izan zituztela Lerinen, sute txiki bat tarteko, eta baita ere Nafarroan, hemendik aurrera, gaurtik aurrera emango direla asteko egunik beroenak kontu zibili bereziki nekazariak. Diario de Navarran Abalos auziarenak lerroburura eta esango dugu famili bat burgetera bueltatu den, famili bat eraman nahi izan dutela gaur lerroburura. Eta zergatik bueltatu diren? Noski, herriko jaiak hastear direlako. Eta azkar, Bozento taldearekin, El Correoko bi edizioek, Arabakoak eta Bizkaikoak, esan behar, biek Abalos auziaren kondenari erreferentzia egiten dutela. Abalosi 24 urtekoa, 19 urtekoa Koldori eta Victor Aldamari 4 urteterdikoa espetxean sartzeko beharri gabe. Antza denez, kolaboratu duelako diru gehien ostu zuen ere bere izan zen. Beroaldiaren ondorei argazkia gaurko honetan El Correon eta gauza bera Diario Baskon. Aipatuz baita ere naiz da ezberdin eraiki duten gaurkoan Abalos auziari eskaini diotela lerroburu nagusia. Onaino azalen errepaso Lander. Kulturklik. Badugu musika, antzerkia, dantza. Kulturklik. Badugu zinema, magia, zirkoa. Kulturklik. Badugu literatura, artea, bertsolaritza. Kulturklik. Kultura agenda osoa atari bakar batean. Kulturklik.euskadi.eus. Badugu plana. Kulturklik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Batzuetan, egun bakar batean, bizitza oso bat igarotzen da. Informazioaren ariaren iluntzeko edizioan, egun amaitu aurretik jakin beharrekoak jasotzen ditugu. Astelehenetik ostiralera iluntzeko 8:00, informazioaren ariaren 3. edizioa. Naiz irratia. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Egun hon entzuleok, goizeko 8 gutxi ematear eta iritsi zaigu goizeroko tertuliarekin aurrera egiteko unea. Horretarako nirekin ditut Iker Gurrutxaga, Julene Goiburu eta Egoi Belategi. Egun hon. Egun hon. Zer modu zaudete? Ni gaur nakatuta. Ni gaizte baita. Nire bai. Gauak luzeak izaten ari dira, Fresko motzak baina luzeak. Motzegiak. Urteko motzenetan gaudela, ez? Baina nik uste beroak luzatzen dituela ere, sentsazio hori ez dakit, Gu ere, atzu hitz egin nun gai, baina horrein hemen pentsatu bakabu gairik hitz egiteko hor, San Juan bezpera da. Ez ditu zarrezata. Zuen inguruan, zuen inguruan zuen egingo da gaur, ez? Nore egingo dira. Enez enteatu, batzu da mantenduko dira, Hernanen txikia badere egingo dute. Itxaron gaur arratsaldeko 6-ak 7-ak arte. Ean norra usartzen den ere, Horretik, arratsaldeko 6-ak 7-etan, nik uste dut horraldatuko direla kontuak, Baten zenbat suhiltzaile dotazio beharko dira. Ez da denekoak. Claro, esan edut, arazo ez da zu egitea. Kontrolatzea baizik. Eta itzaltzea, txingarroiek ostea, Baina, aitze manda dago gaurko? Ez dakit.
Orain ez da bilen aizarik. Eta orain ez da gila aizarik. Ez begiratzen dudan atzeko zuaitza, eta ez da gila aizarik. Atzo nintzen ni bainatzen, eta paseako badiako bokalean, hor, suabe jotzen zen etengabe, Hau sartu zara. Zeba. Gaina atzo, marea oso baju eta San Pedro partean gasolina eta horrelakoak epiatzen zian. Ikusten. Baina, bueno. Beti zara arriskuaren baita. Hoi oso Euskal Herrikoa da, baita ere, hor kontaminatutan bainatzea. Kostaldean bai. Kostaldean bai, karo, Goierriko fabriketatik etortzen zaizkigu zikina guri, eta oitu gara, ez, horrein bintzat ez da inbeste iristen. Zuek ibaian bai? Herrian errekan bainatzen? Presatan eta gehiago gaztegotan baino bai. Gaztegotan. Ure. Beti, gazte. Ja ez gialako orain zinetan bainatzen, baina... Beti ez zen, nola da oinatin guruko leku mitikoa bainatzekoa? Urkulu. Ez, urkulu ez. Urkulu hartxaletan dago, ez? Bai, hoi da, ez besteren bat. Alako putzu moduko bat edo, presa txiki bat. Hortegi txiki bat, beti azen zait. Ez dakit. Naturan, beti herrioan. Herrioan edo ondartzan. Bai, aurrekoan gainera ikusi nuen saretan bat saldatuta. Hemen gauza zerbait itxatxi zaitan kazpian, eta ezin da kendu eta likatsua da, eta gauza berria balitzu zela, galipota. Bueno, Bito. Galipota, Prestisek sortu zen ondamendiaren aurretik, Euskal Herriko ondartzetan oso ohikoa zen. Beti hau da. Bai. Akaro, eta oraindik ere. Akaro toldero jauna. Erretiratuan nire ustean esatea txanklak zintzilikatu ditu dela, baina ez dut inoiz izatera utziko bihotzean dara gauza bada. Horrela esaten da, sandaliak zintzilikatu? Nik beti, gainera ni txankletekin juten nintzen, hauek brasileina guetako gintzen juten za, sandaliekin benetan nila oituan egoen, agian bezeri joaten nintzela ondarra botatzen leku guztietatik, baina inork ez zidan ezer esaten, orduan, eta oinutxik ez? Aurten gainera aldaketa egin dute, baina bere garaian zen segurtasunagatik ezin ginen oinutxik joan, kristalen bat edo zapalduz gero bajarekin, azkenan 3 hilabeterako kontratua zenez, eta nik duela 3 urte nik anaia esango dut entxufatu nuen lan horretan, eta duen biok lanean, paseotxo bat egiten, txera egiten zuen egun batean hor ondartzatik, eta aurkitu genuen laban bat, ondaretan sartuta puntarekin goraka, pentsatu genuela biok, hau ez da norbaiten istripua izan, haien zen guretzako, erabiltzaileren batentzako pentsatua zegoen, baina bai, arriskutsua, horra aurkitzen ez dena, eta aurten egin diete zapatilekin joatea, bazuk imaginatu egun hauetan, zobela ondatzan, zapatilekin bueltak ematen ondarretatik. Akaso erosoago alare txankeletekin baino, ibiltzeko esan nahi dut. Bai, baina gero arazo asko ematen dira, izerdiarekin egun oso 8 ordu dira, zetasuna azkenean ongoak egon didezke arazoak, ni beti txankeletekin joaten nintzen, egia esan oso karibeño gustatzen esatea, baina horrela joaten nintzen, ni. Hortaz, segurtasuna ipatu duzu, Lander, baina alegia, segurtasuna langileena edo enpresaren segurtasun ekonomikoa? Nik ezin dut ezer esan, hemen ez daukat ezer frogatzeko ezer, baina nik ikusi ditudanak, orduan, hobeto ezer ez esatea, baditut kontutxoak esateko, baina ez dut ezer esango. Ez baina Iker, leheno galipotaren aipatu duzunez, atzoko gatu nuen, egun hauetan, eta beroaldi potente bat dagoen bakoitzean, gogora ekartze dute Euskal Herriko beroaldi luzeena izan dakoa, 2003koa. Oso, gogoan duzu, urte hartako beroaldia? Ni bai, eta gogoratzen dut gauza baten. Gauza txarrak astu egin behar dira. Nekin nungo horitzen luze izan zenik, 12-13 bat egun, eta, abereak hiltzen esiziala, eta gur mozketak egon zian, tartean eta bar. Baina, gogoan dut nik udori, eta teorian urte betetik gora pasata zen, Prestigea 2000 baten izan zen, eta 2002ko uda nitxikitxe egin nintzen, txikitxe zen beste 10 urte dituan, eta oso ongi gogoratzen dut ondartzara joatea, eta galipota gaietak topatzia eta hori dena, baina 2003an beroagatik anantza edo, ondorago zeuden horiek igozian, eta berriz ere udorretan kriston beroakin, Donosti inguruan eta agertu zen pila bat, eta gogoan dut, zapaldu nula galipot putzu moduko bat edo, eta pasatu nun uda guztia oinakin beltzan. Baina, oinak beltzan dukita, baina. Landerzuk, Prestige, ez da ere, ez da. Nik 2000 batean 4 urte nituen. Gogoratzen dut telebistan ikustea, eta joten ginela ondartzan tenis ingurura, hor direla oroitzapen txiki batzuk esan da gogoratzen dut,
joten ginela tenis ingurura ondarretan hor, ezkerreko paretara, eta karramarro bila joten ginen txikitan, eta harri guztietan zeudela orbanak azkenean, itxaskorra zerbait, ni enuen gogoratzen zergatik, baina ni memoria nadakaz. Eta Julen zuk prestiz zer dena, eta zu akaso oso galduta. Julen eri prestiz esaten badio esango dugu izen ona frantsesez. Hala. Bueno, izan zen olako ondamendi bat, itxasontzi batek, izan zuen petroliuntzi bat, hausi zen, hausi zen, bueno, gauza asko, azteko, bitu, gaiatera dugu leiker eskertze dizut, nik gaur, babes publiko agertu nahi diot, Apostolos Mangourasi, Apostolos Mangourazan, Apostolos Mangourazan prestixeko kapitaina, patroia, bueno, tamaino egiten jazo de patroia, ja kapitainak. Ados, eta Apostolos Mangouraz izan zen kondenatu bakarra, gero ustet mortu ziotela edo, eta erru guztia ari bota diote, eta haren erru bakarra izan zen, bueno, atera zienen ez egin nondik, Europatik nondik atea zien, baina jakinda, mantenua ba, eta hola zebera, Apostolos Mangouraz, itzen horrekin nongoa zen, Grazierra. Oso ondo. Grazierra dilako munduko marinel onenetakoak. Eta, bueno, hor kale egin zuen ados. Atera zan, igual etzen modurik onenean, zure asko aginduta. Baina gero, berak ikusitzuenean, badagoeneko fuga bat zeukatela eta galtzen gizela, berak eman zuen agindua, Koruña inguruko portu batera eramateko. Uste dut hor, asmoa zala, aurretikan egon zan beste... Ez dugu goratzen da, baina bintzat porturatzekoa, portu hori itxi eta kontrolatutako ies bat izan. Egin zutelako jada, hori aurretikan, ez dakit beste barko bat, etzan handia, baina orduan asmoa, simplea zan, sartu, gaina, Galizian bakigu badiela lako itxasadar zabalak eta bar, basmoa zan, bertan sartu itxasontzia, dana itxi, noski, ekologikoki, itxasadarroi, pikutara doa, dana, baina mugatzen ez du dena oso ongi. Nor zegoen garai horretan Espainiako barne ministro? M. Rajoy. Mariano Rajoy. Eta Mariano Rajoy nongoa zan? Galiziarra. Eta Galiziarra... Baina Ourensekoa da, ez da? Ez. Pontevedra iria gainea, señoritoa, bai. Pontevedrako uste no Ourensekoa zela. Pontevedra, eta beru umorea oso Pontevedrakoa da, hori nik esagezak. Baina M. Rajoy ikerrik esan... Mariano Rajoy da M. Rajoy? Lehen albistea? Mario Rajoy. Vale. Ez, eta, bueno, eta, karo, nik ulertzen dut, ez, dana termino elektoraletan begiratzen baldin baduzu, Galizia gotorleku bat peperentzako fraga bizirik egongo zan eta presidente izango zan. Bai, karo, ez, da. Eta alako batean, ja dagoeneko, sartzen izenean portuan, eta barkoakin, zatitzen gutxinaka, esan zuen Rajoyko, ez, hemen, turismoa, bilobi iztitun buruan. Turismoa, eta arrantzaleak gara horretan, mariskadoreak eta hart, aserretuko zirelakoan, nik ezakit oso ongi nola egin zuen kalkula. Orduan, agindu eman zuen, itxasontziai buelta emateko, lotu zuten remolkadore batera, eta oso ongi ez dugu ulertzen zegatik, esan zuen junbartzera 200 kilometro iparralderago, itxasoan erdira. Argita garbi, etzun bidearen erdi ere egin, olatu kolpe handi baten ondorioz, ere batzatitu zan gaina joen. Zenbat hilabete egon zan, bihale zutela robot bat, hori baitik eragarria zen, bihale ezak ezua robot bat grabatzera nola ateatzen den galipota 24 borduz, baina garaian ez egon makinarik hori behar bezala isteko. Bai, esan. Behiratzen da, Alberto Núñez Feijóo da Ourensekoa. Bai, hori da. Claro, uste nuen. Da, Santiago azitako esango nuke, baina bai. Berak esan zuen eskola rural batean. Landa eremuko eskola batean horren erruz ez omen daki ingelesez, esaten zuen. Eta Galizeraz? Badaki. Badaki, baina esaten zuen. Landa eremuko eskola bati egotzi dio bere hizkuntza mugari. Marcial Dorado jongo zan eskola berdina. Ura kostako izango da, ez? Marcial Dorado, suposatu da, ez? Bai. Itxasontziak aipatu eta Marcial Dorado etorri. Zoi ere baita, Julen landen batea zuek aipat, mainstreamagoa ze, karo. Ze baita Marcial Dorado esaten badugu. Nik ezagen horren egia esan. Irin importatzaile bat. Irin importatzaile. Feijóo eta... Feijóoren laguntxoa esan dezakegu. Feijóo eta beste Marcial Dorado eterote ziren itxasontzi bateko argazki... Irudikoa ikusita hori bai. Gizon horrek irina eta bestelako aleak importatzen zituen Ego Ameriketatik. Bai. Bueno,
Kanbadosekoa. Kanbados, ui, ze. Begira, bai. Kanbadosekoa ziren, Ostras, Kanbados, ez barkatu, ogroben dago, Kanbadosan gertatu zen. Bueno, zitu minanko bera horkoa zan, gaina, Xuben. Ez zuten, bigarren etzan Kanbados talda bigarren be mailara igo preferentetik olako zeo zen? Xuben Kanbados, zerak Pablo Escobarrek Medellinen egintzen gauza bera egintzen Kanbados. Bai, txikian, bai. Futbolak beti lagundu. Bueno, Kanbados, baina Kanbados esaten bezala Depor eta Lendoiro esaten badugu baita ere. Futbolak beti lagundu du olako ekonomia raroak. Zuritzen esan dezakegu, inoiz, gainera ondo benik uste zuritzea esatea gainera ez dakit zentzu bikoitza. Futbolak eta kirolak, orokorra. Hori ere, bada beste meloi bat. Hori egin beharko utzi beharko dugu. Baina zein ongi dena borobildu dugun, Kolombian bukatzen dugu, Kolombian hauteskundeak izan dira, futbola. Bai, lehen entzun dezu, zerbait. Beroarekin hasi gara, tertulia. Eta bukatu dugu, Galiziako okinez hitz egiten azkenean, baina... Nik uste dut nahiko izan dugula goiz honetan, ez? Sartu gara saltxa dexentetan, agian gehiagitan. Nik uste dut Iker, agian kantua sartzeko momentu aproposa izango dela, hau, ez? Bueno, gaurko abestia Anelukinen berriena da, Anelukin Nafarrak kantu berria atera duelako, bideoklipa ikusi nuen atzo, jaso nuen eta ikusi nuen, eta sekulako grazia egin dit. Nik uste dut belaunaldi aldaketa garrantzitsua badago. Iker, emango ezu segundutxa zebeti azkenan ez dut errapatzen eta Gorka Sandexebani egun hon baita ere entzuten ari gaitulako, eta berak dio, zederra Galizia iazko oporrak. Gorka, zertan ebili zinen? Eta barkatu Iker jarraitu. Orain erantzun baldin badizu animo, demate izun tarterik guztia kontatzeko. Bueno, kontua da, hori esan dudan bezala, bideoklipa oso berezia iruditu zait. Gaur egun esaten bezala oso randoma. Eta nire sortea izeneko kantua da euskaraz atera du. Eta, disko berriaren bigarren aurrerapen kantua da. Disko berria laster etorriko da. Eta, isilaldi luzte baten ostean. Ziela kantuak sortzen. Eta nire sortea, esan dudan bezala, kantu bitxia, groove berezi batekin, nik uste dut oso udatiarra, hori ere esan gorda dagoela, eta beroa egun baterako aproposa dena. Kantuarekin utziko dugu. Gero arte. Mi kolpetxo maian ta bestela borua kuleroko riek jantzi nire katza poltsoa ta mirari edo maldiztu izan zaren galdetzen dut behatzak gurutzatzen galdetik topatzen badugu elkar katu beltzak egingo dute negar
Multzuz bidaiatzea gustoko duzu, ala lekuz aldatzea bakarrik. Helmugara iristea nahiko ezpada zuretzat, ezagutu bidaiari, naizen hileroko aldizkari euskaraz. Istorio benetakoak, tokiko kulturak eta bihotzarekin egindako bidaiak. Mundua ezagutzeko modu berri bat. Eta astelenero 7 bidaiari saioa Naiz Irratian. Bidaiari, lurralde berrietarakoaz. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira. Kostan izan ezik, beroak bere horretan jarraituko du gaur Euskal Herrian. Ipar Euskal Herria alerta gorrian dago, muturreko temperaturengatik Euskal Autonomia Erkidegoan eguerdian aktibatuko da alarma gorria eta Nafarroak arbisu laranjari eutxiko dio. Lander Martínez, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok, zizurki alegia eta arrasaten termometroak ia 42 gradutara heldu dira, beraz alarma gorriak bere horretan jarraituko du Kantauri barnealdean, Iragaite eremuan eta Ebro ondoko eskualdean. Temperatura maksimoak 40 gradu ingurukoak izan daitezke. Ipar Euskal Herriko hainbat igerilekutan sarrera doakoa izango da egunotan beroari aurre egiteko behin-behineko neurri gisa, eta Nafarroan San Juan bezperako suak bertan bera uztea eskatu du gobernuak. Haizeak goizean hego-ekialdetik eta bizi joko du. Arratsalderetik aurrera ipar haizea ipar isuri osora zabalduko da. Eguraldiaren xetasunak jasoko ditugu Iker Ibar luzearekin. Giro eguzkitsuarekin eta bero zakarrarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean zeruari dagokionez urdina nagusituko zaigu, naiz eta uneren batean goi-hodei finen bat edo beste agertuko zaigun. Zerua kolore horiskaz agertuko da, gandua ere egongo delako, baina ez diote eguzkiari trabalik egingo eta giroa eguzkitsua izango da. Arratsaldeko lehen orduetan ere antzeko jarraituko du. Arratsalde erditik aurrera eta barnealdean Araba eta Nafarroa erdi eta hegoan bero hodeiak garatuko dira eta ez da baztertu behar zaparrada isolaturen bat botatzea ekaitz moduan, baina probabilitatea oso txikia izango da eta lurraldearen gehienean ateri egongo da eta giro lasaiarekin amaituko da eguna. Hego-ekialdeko haizea bizi xamar ibiliko da egunaren lehen zatian, bigarrenean ipar-ekialdekoa nagusituko da Kantauriar isurialdean. Temperatura minimoek goraka jarraituko dute eta goiza epela edo bero puntukoa ere izango da. 24 eta 28 gradu bitartean errendituko dira temperatura minimoak. Maksimoek aldiz antzeko jarraituko dute eta beroa zakarra izango da. Ipar partean maksimoak 38 eta 43 gradu bitartean errendituko dira eta hego isurian 38 eta 41 gradu bitartean. Temperatura maksimoetan freskoenak edo, kostaldea baina bereziki Bizkaian emango dira eta ondoren Araba eta Nafarroa erdialdean. Altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Gipuzkoan. Beroa dela eta 22 lagun hartatu behar izan dituzte Osakidetzako larrialdi zerbitzuek, 14 kasu in situ hartatu dituzte eta 8 lagun osasun zentroetara eraman behar izan dituzte. Usapeko azterketen berrikuspenak ez du eragin handirik izan zuzenketan, zeroen kopurua jeitxiarren gainditu gabe gelditu dira azterturiko azterketen gehiengoa. Ez da, akatsik ez da ezin ikusirik izan 2026ko usapa azterketen zuzenketan, berrikuspenen ostean 0 puntu jaso duten azterketen kopurua 168tik 108ra jaitsi da, 0,41 puntuko igoerarekin bataz beste. Kasurik gehienetan kalifikazioak ez dira nabarmen igoko eta 0tik inguruan seguruenik geratuko dira. Igo ingo dira 0tik zerbaitera, baina ez da aldaketa nabarmena izan. Joserra Bengoetxeak egindako zuzenketak defendatu baditu, Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak zehaztu du Euskal Herriko Unibertsitatea izan dela frogak gauzatzea harturatu dena eta balizko aukera bat orain arteko eredua berrikuste izan daitekeela adierazi du. Agian berrikusi egin beharko genuke nola antolatzen diren froga, guk ez ditugu antolatu frogak. Frogak EHUk antolatu ditu.
Keir Starmer erresuma batuko lehen ministroak dimisio aurkeztu du inkesten zein alderdikiden eraginpean. Andy Burnham Manchestergo alkateoiak parlamentari karguare hartu berri du eta bera jo dute Europar Batasuneko erresuma batuko urrengo lehen ministro berritzat. Hotz fama izan arren unkituta hitz egin du Keir Starmerrek bere agurritzartean, hala ere bere aurrekari izandako Jeremy Corbynen aurkako aipamena izan du alderdia antisemitismotik libratu dutela esanez. Because we changed our party, ripping out the poison of anti-Semitism, restoring trust. Eta zepedak egindako inpugnazio eskaeren ebazpenaren zain alde oso txikiarekin, baina badirudi Abelardo de la Espriela ultraeskuindarra izango dela Kolonbiako presidente berria, segurtasunaren aitzakipean autoritarismo eta errepresioaren mamua zabaldu daiteke Kolonbian. ¡Que viva Cristo Rey! El tigre, hoy más que nunca, hoy más que nunca. De la Espriellak argi utzi du jada segurtasun politikak gogortzea izango dela bere helburu nagusietakoa, iraganean politika horiek indarkeriaren gorakadak eragin zituen arren. Era berean, aberri miragarri bat promestu du abortuaren berdintasunezko ezkontzaren eta sexu bereko bikotek adoptatzearen aurka dagoen balio tradizionaleko aberri miragarri bat. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepideokenez bada nabarmentzeko jazorarik, Lander? Uipatuko dugu autopilaketak daudela Bizkaia 30 errepideko 8. kilometroan Barakaldon Galdakaoko norantzan istripu batengatik herri bat itxita dago uneotan. Bestalde aipatuko dugu ere matxura bat izan dela Nazional bat errepideko 428. kilometroan ikastegietan Irungo norantzan herri bat itxita ere eta 4 kilometrotako autopilaketak bertan uneotan. Eguraldiari dagokenez esango dugu, Euskal Herriko hiriburuak zinez eguzkitsu daudela jada, 21 gradu Gasteizen, 22 Iruñean, 24 gradu Donostia Bilbo ala Baionan, 25 gradu Donibane Garazin eta 27 gradu Maulen une honetan. Joarra Izpurua teknikan, gainako 23 da, asteartea. Informazioaren aria. Usapeko azterketen berrikuspenak ez du eragin handirik izan zuzenketetan. Zeroen kopurua jeitxiarren gainditu gabe gelditu dira. Azterturiko azterketen gehiengoa, akats ortografiko eta gramatikalengatik puntuak kentzeko zuzenketa sistema izan daiteke, gainditu gabe gelditu diren azterketen arrazoia. Ez da akatsik ez da ezin ikusirik izan 2026ko USAP azterketen zuzenketan, berrikuspenen ostean 0 puntu jaso duten azterketen kopurua 168tik 108ra jaitsi da 0,41 puntuko igoerarekin bataz beste. Kasurik gehienetan kalifikazioak ez dira nabarmen igoko eta 0tik inguruan seguruenik geratuko dira. Igo ingo dira, 0tik zerbaitera, baina ez da aldaketa nabarmena izan. Joserra Bengoetxea etxeuko errektoreak azaldu duenez, 0 puntu lortu duten azterketen igoera Madrilgo 534/2024 dekretua izan daiteke. Honeen baitan, hizkuntzen azterketetan akatxe ortografiko eta gramatikoengatik puntuak kendu daitezke. EHUri egindako kritiken aurrean, Bengoetxea errektoreak gogora ekarri du USAP froga unibertsitatearen eta Lakuako hezkuntza sailaren artean egiten dela. Onartezintzat jo ditu arbitrarietasuna egon denik. Onartezina dena da, gizarteari esatea, arbitrariotasun orokortua dagoela, edo zalantzan jartzea, ebaluazioan parte hartzen duten pertsonen profesionaltasuna, evidentzia objektiborik eduki gabe. Bien bitartean Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak zehaztu du Euskal Herriko Unibertsitatea izan dela frogak gauzatzea arduratu dena eta balizko aukera bat orain arteko eredua berrikuste izan daitekeela adierazi du. Agian berrikusi egin beharko genuke nola antolatzen diren froga, guk ez ditugu antolatu frogak. Frogak EHUk antolatu ditu. Eta unibertsitatera sartzeko azken probako euskara eta literatura azterketan erregistratutako 168 zeroetatik 69, hau da guztizkoaren ia 147, ebaluatzaile bakar batek zuzendutako azterketei dagozkiela baieztatu du sailburuak. Ereduko itunpeko ikastetxeen aurkako jazarpen hitz egiten duten alderdi eta familien aurrean, EHUk ziurtatu du epaimai ebaluatzaileek ez dakitela zein ikastetxetatik datorren zuzentzen duten azterketa bakoitza. Informazioaren aria. Keir Starmer, erresuma batuko lehen ministroak dimisio aurkeztu du inkesten zein alderdikideen eraginpean.
Andy Burham, Manchestergo alkateoiak parlamentari kargua hartu berri du eta bera jotzen dute askok Erresuma Batuko urrengo lehen ministrotzat. Goibelategi, egunon? Egunon, egunon entzule guztiai baitere. Hauteskunde parlamentarioetan Keir Starmerrek lortu zuen garaipena ukaezin izan zen bai, baina gainberan ibili da lehen ministro laborista orduz geroztik. Azken kolpea, batokiko hauteskundetako emaitza kaskarrak eta osteko inkestak izan dira. Dena den, laboristen esperantza berriak Andy Burham izena du, Nigel Farage ultraeskuindarrari aurre hartu zion esaterako Makerfield Go hauteskunde partzialetan. Ez du oztoporik izango beraz, lehen ministro bilakatzeko laboristek gehiengoa baitute ganberan. Hotz fama izan arren, unkituta hitz egin du Keir Starmerrek bere aur hitzartzean. Hala ere, bere aurrekari izandako Jeremy Corbynen aurkako aipamena ere egin du, alderdia antisemitismotik libratu dutela esanaz. Because we changed our party, ripping out the poison of anti-Semitism, restoring trust. Financial Times egunkariaren arabera, Starmerren azken jarduna bere irteera antolatzea izan da. Alderdiko iturrien arabera, burkidek traizionatu dutela sentitu du bere agintaldiaren abia puntua laboristen artean egindako garbiketa izan arren. Besteak beste laborismoa bandera nazionalaren ondoan jartzearen arrotasun aldarrikatu du hau baztertu beharrean. And becoming a party that once again stood proudly with, not against, our national flag. Hala ere, bere agintaldiaren ondorioetako bat Erresuma Batuko nazioen loraldia da. SNPk, Scottish National Partyk, bere indarra berretsi du Eskozian eta inoizko emaitzarik arrakastoetxenak izan ditu ere Plaid Cymruak Galesen. Erresuma Batuak lehen ministroa aldatuko badu ere, ez dirudi aldaketa asko nabaritu daitekenik. Erreleboa burutzeko favorito den Andy Burhamek Starmerren antzeko posizioa du, esaterako hain gatazkatsua eta aldako sona izan duen Gazako genozidiorekin dimisionetan ere bai, Labour Friends of Israel taldekoa da, eta bere lehen estatu bidaia Israelera egingo zuela esan zuen 2015 urtean. Azte profila, aldakorra izateare egotzi diotelako, Tony Blairren zentrismo eta ezker biguñaren arteko alderdi guztetan militatu duelako. Makerfielden migrazioaren bueltako politikak gogortzea proposatu du, internamendu zentroen erabilera barne. Eta releboa ere izanen du Kolonbian, Zepedak egindako impugnazio eskaeren ebazpenen zain alde oso txikiarekin, baina badirudi Abelardo de la Espriela ultraeskuindarra izango dela Kolonbiako presidente berria, segurtasunaren aitzakipean, autoritarismo eta errepresioaren mamua zabaldu daiteke herrialdean. Goizegi da ordea ere bat baieztatzeko de la Espriela gobernu buru denik jada berak hala aldarrikatu duen arren. Abokatu penalista hau sarritan paramilitarismoari lotuta egon dena eta bere buruari tigrea deitzen diona, batonu instituzionala hartzen saiatu da azken orduetan, baina egia esan ez du erabat lortu. ¡Que viva Cristo Rey! El tigre, hoy más que nunca, está y estoy con ustedes y con el pueblo firme por la patria. Botoen uneko 89 zenbatuta eta erregistraritza nazionalak bozketan izandako aurre zenbaketari erreparatuz, Defensores de la Patriako de la Espriellak botoen uneko 49,75 jaso ditu eta ia 13 milioi boto. De la Espriellak Zepedari oposizioa zuzentzen utziko diola esan du, baldin eta ez baditu protestak sustatzen kaleetan. Izan ere, De la Espriellak argi utzi du jada segurtasun politikak gogortzea izango dela bere helburu nagusetakoa, iraganean politika horiek indarkeriaren gorakadak eragin zituen arren. Era berean, aberri miragarri bat promestu du. Abortuaren, berdintasunezko ezkontzaren eta sexu bereko bikotek adoptatzearen aurka dagoen balio tradizionaleko ustezko aberri miragarri bat. Botoen uneko 48,71 eta 12,7 milioi boto pasatxorekin oso gertu gelditu da pakto historikoko Iban Zepeda. 250.000 boto eskaseko aldi txikiak herrialdearen zatik eta islatu du eta Zepedaren taldean ziur daude oraindik emaitza berrikusi daitekela. Su primer resultado, pero a renglón seguido debemos informar. Eta bide batez, Zepedak aurreratu du irregulartasun zantzuak dituzten milaka mai inpugnatuko dituztela. Pakto historikoko iturrien arabera, beraien ordezkariek irregulartasunak atzeman dituzte 50.000 mai baino gehiagotan eta gutxienez 33.000 inpugnatzeko eskatu dute.
Ultraskuina berehala aktibatu da nazioartean Abelardo de la Espriella Kolonbiako presidente bezala gurtzeko herrialdeko erakunde elektoralekaren garaipena erabat baieztatu horretik. De la Espriella soriondu duen lehenbiziko agintarietako bat, Norreta Benjamin Netanyahu izan da. Haze ustekoa, sare sozialetan argitaratutako mezu batean aldebiko harremanak indartzeko esperantza agertu baitu Israelgo lehen ministro ultrasionistak. Netanyahuk gaineratu du Israelen lagunek irabazten jarraitzen dutela eskualdean Kolonbiako kasua gainditzen duen eta Latinoamerikan aliantzak zabaltzeko estrategiaren barruan kokatzen den adierazpenean. Testuinguru honetan, isakeko akordioak aldarrokatu ditu Netanyahuk beste behin ere. Alegia Javier Milei presidente Argentinarrarekin batera bultzatzen duen ekimena Israelen eta Hego Amerikako herrialden arteko lankidetza ekonomiko, teknologiko eta diplomatikoak estutzeko. Milei bera Ekuadorreko Daniel Noboa edota Peruko Keiko Fujimori egon dira de la Estrella zoriondu dutenen artean. Yo creo que vienen nuevos tiempos y hay nuevos aires en Latinoamérica y eso es muy positivo. Yo creo que los países que han... Bide batez, azken honek Fujimorik geroz eta gertuago du agintea ere Peruko hauteskunde presidentzialen emaitzen zenbaketa asko luzatzen ari den arren. It's just an honor. He was just a good man. I'd watch him a little bit speak and he always speak. You know, when people like me, I like. Donald Trumpek berak esan du de la Esprillarekin hitzakin duela eta presidente ona izango dela Kolonbiarentzat. Elkar gustuko dutela nabarmendune izan du Estatu Batuetako presidenteak. Guzti hauekin geldituko era eskerrik asko goi. Pero arte. Informazioaren aria. Goizeko 8 eta laurden gurera aitzuliaz esango dugu, kostan izan ezik beroak bere horretan jarraituko du gaur Euskal Herrian. Ipar Euskal Herria alerta gorrian dago muturreko temperaturengatik, Euskal Autonomia Erkidegoan eguerdian aktibatuko da alarma gorria eta Nafarroak abisu laranjari eutsiko dio. Zizurkil, Alegia eta Arrasaten termometroak ia 42 gradutara heldu dira. Honen bestez alarma gorriak bere horretan jarraituko du Kantauri barnekaldean, Iragaite eremuan ala Ebro ondoko eskualdean. Temperatura maksimoak 40 graduren bueltan egon daitezke eta esango dugu Ipar Euskal Herriko hainbat igerilekutan sarrera doakoa izango dela egunotan, beroari aurre egiteko behin-behineko neurri gisa, baina gaurko egun berezia da. Nafarroan esaterako San Juan bezperako suak bertan bera uzte askatu du gobernuak eta udalek ere erabaki beharko dute zer egin nahiko ote duten. Haizeak goizean hego-ekialdetik eta bizi joko du, arratsalde erditik aurrera berriz, iparraize iparri xuri osora zabalduko da, eguraldiaren xetasunak ere jasoko ditugu, Iker Ibarluzearekin. Giro eguzkitsuarekin eta bero zakarrarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean zeruari dagokionez urdina nagusituko zaigu, naiz eta uneren batean goio-dei fina bat edo beste agertuko zaigun. Zerua kolore horiskaz agertuko da, gandua ere egongo delako, baina ez diote eguzkiari trabalik egingo eta giroa eguzkitsua izango da, arratsaldeko lehen orduetan ere antzeko jarraituko du. Arratsalde erditik aurrera eta barnealdean Araba eta Nafarroa erdi eta hegoan bero-hodeiak garatuko dira eta ez da baztertu behar zaparrada isolaturen bat botatzea ekaitz modua, baina probabilitatea oso txiki izango da eta lurraldearen gehienean ateri egongo da eta giro lasaiarekin amaituko da eguna. Hego-ekialdeko haizea bizi xamar ibiliko da egunaren lehen zatian, bigarrenean ipar-ekialdekoa nagusituko da Kantauriar isurialdean, temperatura minimoek goraka jarraituko dute eta goiza epela edo bero puntukoa ere izango da, 24 eta 28 gradu bitartean arrendituko dira temperatura minimoak, maksimoek aldiz antzeko jarraituko dute eta beroa zakarra izango da, ipar partean maksimoak 38 eta 43 gradu bitartean arrendituko dira eta hego isurian 38 eta 41 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak edo, kostaldea baina bereziki Bizkaian emango dira eta ondoren Araba eta Nafarroa erdialdean, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Gipuzkoan. Une honetan zehatz mehatz 21 gradu dauzkagu Gasteizen, Iruñan 22 gradu, 24 gradu berriz Donostia, Bilbo ala Baionan, 25 gradu Donibane Garazin eta 27 gradu Maulen. Beraz, kontuz ibili izan ere azken 24 orduetan esaterako 22 lagun hartatu dituzte beroagatik Osakidetzako larrialdi zerbitzuek, 14 kasu in situ hartatu behar izan dituzte, 8 lagun berriz osasun zentroetara eraman dituzte eta honen bueltan, lakoako exekutiboak ere 3.000 enpresa baino gehiagori komunikazio telematikoak bidali dizkio, beroaren aurkako gomendioak eta zehazpen ohartarazpenak eginez, besteak beste, ordutegiak aldatzea eta itzalguneak ahalbidetzea gomendatu dute.
Igorritako gomendioen artean aurkitzen dira besteak beste esposizio handieneko orduak saiesteko ordutegiak berrantolatzea, atsedenaldiak indartu eta maizago egitea, edateko ura eskuragarri izatea, itzalguneak edo eremu oztuak prestatzea eta bereziki kalteberak diren pertsonak berariaz zaintzea. Egoera horren aurrean eta zuteen arrisku oso handi edo muturrekoak datozen egunetan jarraituko duela aurre ikusita, Nafarroako gobernuak San Juan zurik ez egitea gomendatu du, naiz eta hori debekatzea udalei dagokien, lakuak zuhurtziaz jokatzeko eta jarduera horiek bertan bera ustera da egin du, zutea arrisku handia dagoelako, baina tokian tokiko erakunden esku izango da erabakia. Deigarriare alerta gorri betean hasi direla Donostiako Urbieta kaleko zola jartzeko lanak, temperatura altuek ez dituzte Donostiako udalaren planak aldatu, lanak hilaren 29 bitarte luzatuko dira eta egungo zoruak endu, hormigoizko oinarria jarri eta zoru berria jarri beharko dute besteak beste. Eta azkenik, bero honek ere eragina izan du airearen kalitatean eta azken urteko balantzea ginez, esango dugu, honen kalitateak okerrera egin duela, 2025ean milioi bat Euskal Herritarrek baino gehiagok kutsadura jasan dute eta horrek gainditu egiten ditu Europar Batasunak 2030 urterako ezarritako mugak. Hala ondorioztatu du ekologistak martxan erakundeak egindako txostenak, estatu osoan instalatutako 780 neurketa estazio ofizialetan bildutako datuak aztertu ditu eta horien artean 57 Euskal Autonomia Erkidegokoak eta 13 Nafarroan. Txostenaren arabera, aire kutsatuak Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleen 29%ari eragin zien 2025ean eta ekologistak martxaren iritziz horrek adierazten du administrazioek hurrengo 3 urteetan hartu beharreko erronkaren garrantzia. Nafarroan ere 2025ean osasunaren mundu erakundeak gomendatutako balioak gainditu zituen aireak. Informazioaren aria. Arabako Foru Aldundiak 170 murriztuko du, AP 78 autobidetako bidesari autoentzat, berriz 150 kamioientzat, 11,20 euro ordez, orain autoek 3,35 euro ordaindu beharko dute. Azaroaren 11an hasiko litzateke ordainketa sistema berria, Foru Aldundiak autobide horren zatiaren kudeaketa bere gain hartuko duen egunean bertan. Izan ere, gaur-gaurko zorren kudeaketa pribatua da irabazi asmoa duena. EAJak, PSek, EH Bilduk eta Elkarrekin Arabak lortutako akordio zabal baten ondorioz sortu da ordainketa sistema berria. Joan den legealdi amaieran onartu zen, erabileragatiko ordainketan oinarritutako sistema diseinatzea, izan ere, Arabako autobide horretatik igarotzen diren ibilgailu arinen 90% iragaitza zigarotzen da, eta ibilgailu astunen kasan handiagoa da portzentaia. Erabileragatiko ordainketa sistemaren ondorioez, pasoko trafikoak ere lagundu egiten du sarea mantentzen, Europako irizpidearen ildotik narriatu eta kutsatzen duenak ordaindu egiten du. Eta kontu ekonomikoi dagokionez ere, LAB sindikatuak gazte berritze eta belaunaldi erreleborako plana sinatu du Lakuako administrazio orokorrean. Azaldu dutenez, akordioak milaka langileri eragingo die eta erretiroari, belaunaldi ordezkapenari eta ezagutzaren transmisiori erantzuteko neurriak jasoko ditu. Batean sindikatuak azaldu duenez, akordioak administrazio horren erronka nagusietako bati erantzuten dio, izan ere administrazio orokorreko eta organismo autonomoetako plantillaren batez besteko adina 55 urtetik gorakoa da, eta urteetan ez da egon erretiroaren, belaunaldi ordezkapenaren eta ezagutzaren transmisioaren inguruko neurri eraginkorrik. Gogorarazi du azken urteetan administrazioak kendu egin dituela erretiroari lotutako pizgarriak eta blokeatuta duela errelebo kontratua ere. Horren ondorioz administrazioak ez du izan plantilla berritzeko tresnarik eta langile askok ez dute aukerarik izan bere lan ibilbidearen azken urteak modu planifikatuan antolatzeko. Zentzu honetan, akordioaren lorpen nagusietako bat langile guztiei baliabide horiek irekitzen zaizkiela da, bestalde akordioak lehenaldi zaidurtzen ditu zaintzagatik hartutako lanaldi murrizketek eta eszedentziek langileen ibilbidean izan dituzten ondorioak. Aipatuko dugu baita ere Lakua eta Madrilek landa eremuko aseguruak eta gaitasun fisikoen eskuduntzak eskuordetzea adostu dute. Oso moteldua 1979ko Gernikako estatutua osoki betetzeko bidea, hala ere gizarte segurantza, Fogasa eta portuak negoziatzen hasi direla baieztatu dute. Aseguruen eskuduntzaren bidez, Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak dirulaguntzak kudeatuko ditu nekazariek beren ustiategietarako polizak kontrata ditzaten. EITBek Mario Barretxena Lakuako gobernuko gobernantza administrazio digital eta autogobernuko sailburuaren adierazpenak jaso ditu.
Eskumen berriari esker, Euskadik zuzenean kudeatuko ditu, nekazariek eta abeltzainek beren ustiategietarako polizak kontratatzeko diru laguntzak. Honek hartzen duen volumenaren ideia bat izan dezazuen, azken ekitaldian 2.515 poliza sinatu ziren, guztira 60.500 hektareako azalera babesten dutenak, 2,8 milioi euroko kostuarekin. Gidarien gaitasun psikofisikoak aztertzeko zentroen baimenaren transferentzia ere adostu dute. Gaur itxi dugun beste akordio garrantzitsu bat, trafikoaren eta bide segurtasunaren arloko eginkizunak zabaltzeari buruzkoa da. 1982 geroztik, jada betetzen ditugun gaitasunez gain, eta orduz geroztik baita ere gure gain hartu ditugun beste gaitasunez batzuez gain, gida baimena lortzeko eta berritzeko psikoteknikoak egiten diren zentroen eta puntuak berreskuratzeko ikastaroak ematen diren bideko sensibilizazio eta berritzeko Garrantzia handieneko gai batzuk negoziatzen ari direla azaldu du ere, besteak beste gizarte segurantza, Fogasa edo Bilboko eta Pasaiako portuak kudeatzeko gaitasun handiagoa. Zehazki gizarte segurantzaren traspasoa bereziki konplexua izango dela aitortu du eta egun mutualitate laguntzaileen kontrolaren eta tutoretzaren arloan zentratuta daudela, nabarmendu du sailburuak. Arnaldo Otegi Bilduko idazkari nagusia Kongresuko eta Senatuko hauteskundeak aurreratzeko aukera baztertu du. Bere ustetan, hauteskundeak aurreratzeak ez dio ustelkeriari etenik emango, kontrara PP eta Vox gobernatzea ekarriko luke. Claro, desde el punto de vista del pueblo vasco, la pregunta que yo me hago es, ¿elecciones generales que van a resolver qué? ¿Van a resolver el problema de corrupción? No. Van a tener un gobierno de PP y Vox. Y a nosotros no nos gusta este jueguito de PP sí, pero Vox no. No, porque el PP acaba de decir que va a gobernar con Vox y no que tiene complejos en hacerlo. Ya lo está haciendo. Forma parte del mismo bloque. Otegik herri irratiko mikrofonoen aurrean galdetu du zer eskaini behar dieten PPek eta Voxek Euskal Herritarrei eta ohartarazi du Alberto Núñez Feijóo PPko presidenteak ez duela zentsura moziorik aurkezten, ez duelako programarik. Yo fíjese que no creo que el señor Feijóo no plantea la moción de censura porque no eran los números, porque a Felipe González tampoco le dieron en su día y la planteó y desgastó al gobierno de Suárez. No lo hace porque no tiene un proyecto que defender. Probablemente es eso. ¿Qué va a decir el señor Feijóo de la plurinacionalidad, del Estado de las autonomías, de las lenguas cooficiales? Pero si se han pasado toda una época por toda Europa diciendo que el euskera no puede ser oficial en Europa, ni el catalán ni el gallego. Entonces, esta gente que tiene que ofrecer a los vascos. Informazioaren aria. Berreunda hogeita malau etxegabetze burutu dira urteko lehen hiruhilekoan Hego Euskal Herrian, 214 alokairuko etxe bizitzetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, beraz, kaleratzeak 17,1 murriztu dira. Euskal Autonomia Erkidegoan egindako etxegabetzen gehienak alokairua ez ordaintzeagatik izan dira, 2025ko epe berean baino 8,5 gutxiago. Beste 13ak hipotekei erantzuten diete, joan den urteko epe berean baino 62,9 gutxiago. Aipatu behar da, lehen hiruhilekoan epaitegietan aurkeztutako hipoteka betearazpenen eskaerek ere bere egin dutela, 117 guztira duela urte bete baino 123,5 gutxiago. Nafarroari dagokionez, hipoteka betearazpenagatik irekitako prozedurak 29,7 jaitsi dira, 26 espediente ireki dira, aurreko urteko aldi berean ireki ziren 37 aurrean. Era berean, hipoteka betearazpenetatik eratorritako etxegabetzen kopurua bira jaitsi da 2025ko hiruhileko berean baino 6 gutxiago, orduan 8 izan baitziren. Era berean, 19 etxegabetze egin ziren etxe bizitzetan hiri errentamenduaren legearen ondoriozko prozeduren ondorioz, hau da, alokairua ez ordaintzeagatik, aurreko urteko aldi berean 33 izan ziren bitartean. Michel Lakuntzak Bizkaiko Foru Aldundiaren proposamen fiskala kritikatu du, besteak beste lurralde edo herrialde batzuetatik datozen enpresari zergak murriztu nahi dizkietela salatuz. Lakuntzaren iritziz, Eusko Alderdi Jeltzalearen politika fiskala patronalari lehentasuna ematen oinarritzen da. Michel Lakuntza elako idazkari nagusiak Bizkaiko Foru Aldundiaren azken proposamen fiskala kritikatu du asteren honetan, izan ere sindikatuak gogorarazi duenez beste lurralde edo herrialde batzuetatik datozen kualifikazio handiko pertsonei enpresak transmititzeko zergak murrizte aurre ikusten du. Elisabet Etxanobe diputatu nagusiak COE Espainiako patronalaren aurrean defendatutako ideiak dira PSeko bazkideekin desadostasunak eragin dituztenak. Foru diputazioaren eredu fiskal berria enpresarien zerbitzura begira egin dela adierazi du
ebakuntzak eta Zebek Bizkaiko patronala dela zerga arloan zer den txarra eta zer ona erabakitzen duena azpimarratu du. Sindikatuko idazkari nagusiaren esanetan, eredu fiskal horrek 2 mailatako herritarrak sortuko ditu, enpresentzako mesedegarria izango dena. Baina lortuko dute guretzako gauza oso larri bat ere. Hemen 2 mailako hiritarrak kokatuko dira. Lan bera eginez, batzuk privilegio batzuk izango dituzte, eta beste batzuk ez. Eta horiek ere lotuta daude eliteekin eta enpresek dauzkaten autu batzuekin. Aitor Murgia, elako ikerketa kabineteko arduradunak adierazi duenez, enpresen transmisioa eta enpresen gainbalioen gaineko murrizketak bultzatzera bideratutako abantaila fiskal berriek 2025ko erreforma fiskalaren ildoari jarraitzen diote, enpresen fiskalitate privilegiatua sendotzen duten neurri sorta batekin. Beste neurri polemikoenetako bat aseguru mediko pribatuetarako kenkariak dira. Murgiaren arabera, bereziki larria da aseguru mediko pribatuak fiskalki sustatzearen aldeko apostua, osakidetzak eta zerbitzu publiko guztiek inbertsio falta eta externalizazioa pairatzen dituzten bitartean, osasun publikoaren aurkako aurrez aurreko erasoa dela, azpimarratu du. Iaia, goizeko 8:30 direla, bagoaz berriro nazioartera izan ere Ameriketako Estatu Batuek 60 egunez petrolioa eta honen deribatuak saltzeko baimen eman dio Irani, negoziazioaren hasierako giro mehatxagarria lasaitzeko helburuarekin. J.D. Vance, presidente ordea, baikor pozik agertu da, Hormuzeko itsasartean itsas trafikoa berriro zabaldu delako, eta Libanoko egoerak aurrengo urratsak baldintzatzen jarraitzen du ere. Lizentziak berariaz baztertzen ditu Ipar Koreako, Kubako, Krimeako eta Ukraina okupatuko lurradetako pertsonak edo erakundeak inplikatzen dituzten transakzioak. Neurriak lasaitasun handia dakar Irango ekonomia kaskarrarentzat eta negoziazioak hasi zireneko liskar giroa lasaitzen du, batez ere Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak egindako mehatxuengatik. Igande honetan, J.D. Vance, Ameriketako Estatu Batuetako presidente ordeak Burgenstoken Teheranekin egindako lehen bilera teknikoaren ondoren aurrera pauso handiak eman direla berretsi du eta bere burua zoriondu du Hormuzeko itsasartea irekita dagoelako. The fundamental thing we got is, number one, we set up the mechanism to ensure not only the Straits of Hormuz are open, but will stay open. We think about 15 million barrels of oil come out. That's one of the reasons why oil is so low right now. Obviously, that means lower gas prices, and gas prices are going to keep coming down. Bestalde, energia atomikoaren nazioarteko erakundea herrialde presara itzuliko dela iragarri du Vancek. The Iranians have agreed to invite IAEA inspectors back into their country. That is a major milestone for the American people and the first step in permanently denuclearizing or permanently ending a nuclear weapons program in Iran. And that's exactly what we wanted to do. Bien bitartean Irango gobernuak negoziazioen muinean dagoen funtsezko printzipioa ekarri du gogora, konpromisoaren truke eta bereziki nabarmendu du gerra fronte guztietan eteteari buruzko puntua erregimen sionistak Libanon gauzatzen dituen operazioak barne. Horri dagokionez, Zabasaraki Irango kanpo arazoetako ministroak Libanoko gerrari amaiera emateko aurrera pauso garrantzitsuak ikusi dituela adierazi du, naiz eta Israelen oldarkortasunak edozein aurrerapen saboteatu dezaken. Bain zuzen Israelek 18.000 etxe bizitza suntsitu eta 11.000 baino gehiago kaltetu ditu Libanon abian duen operazio militarrean. Nazio Batuen garapenerako programa kalkulatu duenez, Israelek gutxienez 11.000 eraikin guztiz suntsitu ditu Libanon eta horrek 17.000 etxe bizitzari eragin die, 2.200 bat eraikinek berriz kalte partzialak izan dituzte eta 9.300 eraginek kalte txikiak. Ebaluazio azkar batean kaltek 1.200 milioi eurotik gorako kostua dakartela kalkulatu duten nazioarteko erakundek eta eraikinen guztizko suntsiketak bereziki Aitaroun, Bint Jebeil, Meisal Jabal, Taibe, Borj Etx Zemali eta Borj al-Nakura, Libano hegoaldeko eremuei eragin die. Ikerketak ez ditu barne hartzen, errepideen zubien edota ur azpiegitura eta azpiegitura elektrikoen suntsiketa. Eta ere muzaldatuta ere esango dugu 24 urteko espetxe zigorra ezarri diote Jose Luis Ábalos, Espainiar Estatuko ministro izandakoari eta 19koa bere aholkulari zen Koldo Gartzia Nafarrari musukoen auzian Victor de Aldama enpresa buruari berriz 4 urte eta erdiko espetxe zigorra ezarri diote, baina ez da espetxen sartuko justiziarekin kolaboratzeagatik.
Magistratuen ustez, 3 akusatuek erakunde kriminal bat osatu zuten eta ustelkeria delitu larriak egin zituzten. Auzitegiarentzat frogatuta geratu dira estatuko portuak eta Adif bezalako garraio erakundeek Aldamari lotutako Soluciones de Gestión enpresari 13 milioi maskara esleitu izana. Abalosi gastu finkoetarako 10.000 euro hilero ordaintzea eta ministroiarekin lotutako 2 emakume kontratatzea enpresa publikoetan, Claudia Montes eta Jessica Rodríguez zeini sareak pisu baten alokairua ordaindu zion. Espetxe kondenak benetan betetzeari dagokionez, magistratuek 16 urtetan ezarri dute Abalosen espetxealdia eta 15 urtetan Koldorena. Aldamari dagokionez lankidetzako aringarria aplikatzen diote eta horrela ez du espetxera sartu beharko. Urte betez gizartearentzako lanak egin beharko ditu. Kirol aria, naiz irratian. Emakumezkoen eskubaloi superkopak aldaketa nabarmena dakar, izan ere ligako eta kopako txapeldunak diren Rokasa eta Bera taldeak berriro neurtuko dira eta hain zuzen, gainera playdowna ezabatu egingo dute eta honen bestez, zuzenen jaitsiko dira azken 2 taldeak. Julene Goiburu, egunon? Egunon. Joan den astean, Superamara Beraberak jada eman zuen argibiderik eta asteburu honetan Espainiako Eskubaloi Federazioak larunbatean Orihuelan egindako batzarrean konfirmatu eginda. Emakumezkoen Eskubaloi Liga 2026-2027 denboraldia aldaketekin iritsiko da. Ostegunean egingo da neurketa zozketa eta Liga iraiaren 9an hasi eta 2027ko maiatzaren 1ean amaituko da. Batez bestekoen artean, Superkopa da aldaketa nabarmenetako bat dakarren lehiaketa. Ligako eta kopako talde txapeldunak neurtuko ditu berriro. Rokasa Kanaria Handia eta Bera. Portugalgo Federazioa txapelketatik aldendu da eta beraz Kanariarrak eta Gipuzkoarrak Superkopa tradizionalera itzuliko dira iraiaren 6an. 3 egun geroago hasiko da liga, aurtengo aldaketeen artean playdownak kenduko dute, beraz, azken 2 taldeak izango dira 2. mailara jaitsiko direnak. Bestalde, titulurako playoffak liga erregularreko lehen 4 taldeek jokatuko dituzte, orain arte lehen 6ak ziren bitartean. Eta trail runningeko euskal selekzioak 2 podium lortu ditu nazioarteko SVS zirkuituan. Jadin Skate Race lasterketan Oier Zubeldia eta Ainara Alkoaz 2. eta 3. izan dira aurrenez urren, bien bitartean Zaidait Malek eta Sonia Bizkaino gailendu dira Gamiz Fikan jokatutako Burdinesiko mendi lasterketan. Guzti hauekin geldituko gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Biu Ditxie zinemagile Hego Afrikarrak zinegoaken sari nagusia jaso du astelen honetan, zehazki zinegoak jaialdiaren 23. edizioaren inaugurazio ekitaldian. Hego Afrikan LGTBIQ+ eskubideen aldeko borrokan funtsezko ekintzaile eta zinemagile gisa jo dute Afrikako mugimendu lesbikoaren erreferentetako bat bezala errekonozituz. Jaialdia astelen honetan hasi zen eta datorrenera arte luzatuko da ekainak 29 arte. Astebetez, fikziozko film luzeak, dokumental labur eta luzeak fikziozko film laburrak eta obra esperimentalak proiektatuko dira. 2004an egin zuen lehen edizioa kultura, zinema eta arte eszenikoen bidez sentsibilizatzeko tresna gisa eta gay, lesbiana eta transexualen gaili buruzko zinemaldi bat sortzeko beharra antzeman ostean. Urtero zinema eta LGTBIQ+ aktivismoa aitortzen duen orezko sari bat ematen da. Edizio honetan, Sobeton 1971an jaiotako Beb Ditzieri eman diote orezko saria. Apartheid betean jaioa, sistema arrazista hau erortze hartzela, LGTBI arrotasunaren lehen martxako antolatzailetako bat izan zen Johannesburgon 1980an. Gay and Lesbian Organization of Witwatersrand homosexualen eskubiden aldeko erakundearen sortzailetako bat da. Gainera, lehen emakume lesbiana izan zen Nazio Batuen erakundeko emakumeari buruzko mundu konferentzian parte hartzen, Pekinen 1985an. Era berean, aktivismo hori pantailara eraman du ia 3 hamarkadez, Simon and I edota Lesbians Free Everyone de Beijing Retrospective bezalako lanekin. Azken hau, astearte honetan bertan proiektatuko da zinegoaken.
Eta 1971ko Gasteizko Manuel Iradier txangolari elkarteko areto nagusian jo zuenetik 55 urte beteko direla eta Gorka Kenner eta haren ibilbidea omenduko dituzte uztailaren 10 eta 11an Gasteizko Arkabia kulturgune berrian. Gasteizen egingo dioten omenaldian Gorka Kennerren abesti oso ezagunak interpretatuko dira beste berri eta argitaragabe batzuekin batera. Bereziki hunkigarria izango da 50. urte urrenean Gasteizko martxoaren 3ko gertakari buruzko abestia berreskuratuko baita, orain arte magnetofono grabazio anonimo bat baino ez zen ezagutzen. Gorka Kennerrek Luis Latxekin Donibane Loizunen 1976ko irailean egindako kantaldira joandako batek egina. Kataluniarekin lotura estua du, gainera musikariak arloa familiar zein politikoan. Errezital bietan Gorka Kennerrek Carles Cases izango du alboan, Goya eta Gaudi sarietarako hainbat aldiz izendatua izan den musikari katalana eta besteak beste Lluís Llach kantariaren 14 diskoren moldaketa musikalen egilea. Baita Matiu Arambure musikari eta baxu jotzaile ezaguna eta Aitor Furundarena Beasaingo akordeoi jotzailea ere. Sarrerak 15 euroren truke eros daitezke Arkabiaren webgunean edo posta kaleko 13:15 egoitzan astelenetik igandera. Eta birmoldaketa lanak bukatuta bere bihotza izango den espazio berria du Bilboko Arte Ederren Museoak. Arriagaren atrio berria sarrera berri bat proposatu du eta hain zuzen, asteazken honetatik aurrera halko da bisitatu txokoa. Birmoldaketak izan du polemikarik dena den Joan Kristosomo Arriaga konpositore bilbotarraren omenez 1923az geroztik Kasilda Iturrizar pakean zegoen monumentua leku zaldatu baitute. Norman Fosterrek Bilboko Arte Ederren Museorako diseinatutako atari berriko erdigunea. Bilboko Arte Ederren Museoko defentsa zibikoa mugimenduak izan ere behin baino gehiagotan leporatu dio museoari eskultura publiko baten jabetzea. Guillermo Zuazanabar zahar berritze arduraduna entzungo dugu EITBri emandako adierazpenetan. Alde batetik badaukagu 1955ko arkitektura, 1970ko arkitektura eta gure buruaren gainean agertzen da edo ikusten dugu sabai bat, baina sabai hori da beste 3. arkitekturaren zorua. Asteazken honetan irekiko da jendearentzat atrioa salbuespen gisa eta egun horretan bakarrik aldiz sarrera librea izango da datorren udazkenean museoa berriro irekitzen dutenean. Badatoz San Pedroak Dimara. Ekainaren 25ean botako du txupina ganaderuen elkarteak. Eta ekainaren 29 arte makina bat ekitaldi eta mota askotakoak izango dira. Bertsolariak, hainbat lehiaketa, jolasak, kontzertuak ostegunean, ostiralean, larunbatean eta igandean izango dira. Eta amaitzeko ekainaren 29ean omenaldia egingo zaie herriko nagusiei. Egun horietan, Diman ez da eraso sexistarik onartuko, eta udalak eskatzen die bertaratzen direnei ingurumen zoragarri honekin errespetuz jokatzeko. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra autoz bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Informazioaren aria.
Beno, goizako 9:08 gutxi pasata heldu zaigu gaurkoan ere analisi mailaren tenorea, eta goiz honetan gurekin dauzkagu Amagoia Mujika berri egunkariko zuzendaria eta baita Iñaki Soto ere gara egunkariko zuzendaria. Egunon? Egunon. Zer modu zaudete, ondo daramazue beroa? Ez. Ez egia esan, gaur pixkat gehiago loginez, baina, bi egun hauek izaten nahi dienetzat, terribleak, pentsatzen zuen deduntzat dezela. Iñaki? Bai, burrari du. Baina tirau da datorrena, Osea, que badakite igual ez dela provokazioetan erortzeko momentua, baina zerbait pentsatu beharko dugu ez dena keja bakarrik eta egiturazko gauzak pentsatu beharko ditugu, ze datorren hau da, eta gainera honela beroa estenean ere estremo izango da, hori da hain zuzen ere larrialdi klimatikoaren ondorioak, orduan, ez da, pentsatu behar dugu, ez gaude ontarako prestatuta, ez? Ez. Nabaritzen da. Zankaz gora jartzen duena. Ez bakarrik psikologikoki, esan nahi. Ez. Beroaldia eta buruko minak ere sortu ziren, hor, usapeko azterketekin, berrikuspenen berri izan dugu, eta ez du eragin handirik izan zuzenketetan, aurreko 0 puntuko azterketa guzti horiek jaitxiarren, gainditu gabe gelditu dira gehienak, eta esango dugu ere, akats ortografiko eta gramatikalengatik puntuak kentzeko zuzenketa sistema ere izan daitekela, gainditu gabe gelditu diren azterketen arrazoia. Ez da akatsik ez da ezin ikusirik izan 2026ko usapeko azterketen zuzenketetan. Berrikuspenen ostean 0 puntu jaso zituzten azterketen kopurua 168tik 108ra jaitsi da 0,41 puntuko bataz bestearekin. Kasurik gehienetan kalifikazioak ez dira nabarmen igoko eta 0tik inguruan seguruenik geratuko dira. Igo ingo dira, 0tik zerbaitera, baina ez da aldaketa nabarmena izango. Joserra Bengoetxea, EHUko errektoreak azaldu duenez, 0 puntu lortu duten azterketen igoera Madrilgo 524/2024 dekretua izan daiteke, honen baitan hizkuntzen azterketetan akats ortografiko eta gramatikoengatik puntuak kendu daitezke. EHUri egindako kritiken aurrean Bengoetxea errektoreak gogora ekarri du usafroga unibertsitatearen eta Lakuako hezkuntza sailaren artean egiten dela, onartezintzat jo du arbitrariotasuna egon denik. Onartezina dena da, gizarteari esatea, arbitrariotasun orokortua dagoela, edo zalantzan jartzea, ebaluazioan parte hartzen duten pertsonen profesionaltasuna, evidentzia objektiborik eduki gabe. Bien bitartean Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak zehaztu du Euskal Herriko Unibertsitate izan dela frogak gauzatzea arduratu dena, eta balizko aukera bat orain arteko erekudua berrikuste izan daitekeela adierazi du. Agian berrikusi egin beharko genuke nola antolatzen diren froga, guk ez ditugu antolatu frogak. Frogak EHUk antolatu ditu. Eta unibertsitatera sartzeko azken probako euskara eta literatura azterketan erregistratutako 168 0etatik 69, hau da guztizkoaren ia 147 ebaluatzaile bakar batek zuzendutako azterketei dagozkiela baieztatu du sailburuak. Ereduko itunpeko ikastetxeen aurkako jazarpenaz hitz egiten duten alderdi eta familien aurrean EHUk ziurtatu du epaimai ebaluatzaileek ez dakitela zein ikastetxetatik datorren zuzentzen duten azterketa bakoitza. Esango dugu, ibilbide handiko afera izan dela hau, kexetatik, mobilizazio edo parodia humorerako ere manduen kontutik, orain, sailburu baten eta errektore baten adierazpenak eta guzti. Jakin nahi dugu, zer iruditu zaizue usapeko azterketen bueltan eta propioki euskarako azterketaren bueltan sortu den polemika guztia, Amagoia? Nik uste polemika oso interesatua dela. Azkenean euskara jartzen dugu beti hor eta beti susmoak piztu ditugu euskararen inguruan eta hor badago aspaldi hontan ez bakarrik usapeko azterketekin, baizik eta bestelako adibide asko dauzkagu, ez nola? Jazarpen bat daukagun euskaldunok. Nik uste dut, eta azterketa hauek batetik, orain arte, beti izan da ez, euskara frogak beti erraixagoak izan diala, beste edozein asignaturetakoak, baino aurten, esan dezun bezala,
neurri zuzentzaileagoak daude, akatsak eta penalizatu egiten dialako. Eta, horren ondorioz, ez da kasualidadea, baina eskola kontzertatu batzuetako ikasleek 0 atera dute, 0. Eta, ezin da orokortu, baina, entzun genitun batzuk hitz egiten, ez? Eta entzun genitun nola hitz egiten zuten. Oinarrizko ingelesa baino euskara kaskarragoarekin. Eta nik uste dut, batak besteari leporatu beharrean zer pasadan, eta Pedro Sakatzo esan zituenaren arira, iruditzen zait arazoa, frogen zuzenketa edo froga bera baino, ereduen sistemak daukala, akatsak dauzkala, hutsegiteak dauzkala, eta horri eman beharko geniokela garantzia, ez? Zergatik ez dian euskalduntzen, eta gure gazteak, eta zergatik kontzertatuetan, ez dan erakutsi beharko litzatekena, ez? Nik uste hor da hola arazoa, eta hor konponbideak hor jarri beharko genituzkela. Iñaki, zuk zer diozu? Bai. Alde batetik dago urtero eta ez bakarrik euskararekin zorroztasun akademikoaren inguruan eztabaida dago honekin. Orain gainera badirudi, notak, mediak eta horiek oso determinanteak direla ibilbide akademikoan eta gure garaian baino are garrantzitsuagoa dela, nota media hori lortzea nahi desun ikasketa horiek egin alizateko eta orduan, hor badago eztabaida bat beti ematen dena. Gertatzen dena hemen ematen dela modu oso partzial batean eta oso zitalean. Eta hain zuzen ere partzialtasun hori ematen da euskera delako. Alegia, ez da berdin jokatzen baldin eta matematikak baldin badira. Bin eta berriz esan da. Norbaitek usteko balu, eta hori da Pedrosaren kasua hemen, badagola norbait borroka partikular batean sartu dena eta ari dena prebarikatzen, alegia zuzentzaile bat, berak hartu beharko lituzke ardurak horretan. Niri sentitzen dut, baina hezkuntza departamentuaren jokabidea iruditzen zait onartezina. Onartezina. Lehenik eta behin babestu behar dituelako bere langileak, eta lehenik eta behin babestu behar duelako euskera. Eta gainera, daukalako ardura bat, baldin eta bereak legez jarri dituen helburuak ez baldin badira betetzen. Eta Pedrosaren kasuan horretan ardura berezi bat dauka. Izan ere, ereduen auzian, beraiek men egin zioten EPSeren eskakizunari, eta gaur egun ez dakigun posible ote zen beste era batea ereduen, eredu hau gaindituta euskerarekiko beste, jarrera eta gaitasun batzuk lortu alizatea hezkuntzan, ez? Gero dago erakundeen gatazka, nik uste politikoki ere badela esanguratsua, eta da, zintzotasun falta bat nabarmentzen da beraien adierazpenetan EHUrekiko ez dela onargarria. Ez daude ohituta inolako botere egituretan agintea ez izatera. EAJak arazo serio bat dauka kontu honekin. Eta EHUrekiko daukan jarrera onartezina da eta ondorioak izango ditu. Eta ondorioak izango ditu ez beraien alde, baizik eta EHUren eta hezkuntza publikoaren eta euskeraren kontra daudenen alde. Eta nik uste dut, adibidez, Pradales lehendakariak hartu beharko lituzkela honekiko erabaki batzuk eta gauzak bestera egiten hasi. Ez talako onargarria erakundeen artean sortzen ari den gatazka etengabe hori. Gainera, arduragabekeriz. Hezkuntza sailaren kasuan arduragabekeriz, hain zuzen ere, bere ardura ere badelako usapeko azterketa hauek egitea. Eta gero, euskerarekin nik uste esan dugun guztiaz aparte pentsatu behar degula gu ere zer egin. Euskaltzaleok pentsatu behar degula zer egin. Pilatzen ari zaizkigu honelako kontuak, sortzen ari da kontakizun bat euskeraren kontra ari dena, oso zitala dena gezurretan oinarritzen delako etengabe, eta baina eukidezakena publiko bat. Eta eukidezake publiko bat, hain zuzen ere, orain euskaltzaletu behar dugun sektore hoien gan. Eta horregatik iruditzen zait,
ez garela konformatu behar arrazoia izatearekin edo ez garela konformatu behar zuzen aritzearekin. Aritu behar gara inteligente eta horretarako pentsatu behar ditugu estrategiak. Hain zuzen ere, mezua ez talako bakarrik botatzen dena da, besteak jasotzen duena. Eta jasotzen duen horretan, iruditzen zait, Euskaldunak ez direnen artean, kontakizun hauetako batzuk funtzionatu egiten dute. Oso humanoa delako, zure burua reflejatua ikustea, hain gaizki euskeraz hitz egiten duen mutiko edo neskato horrekin, baldin eta euskeraz ez baldin badakizu. Eta nei grazia handia egin dite Antxon Telleriaren sketch horrek, eta uste dute hor badagoela, ondo dagoela hori ere egitea. Baina tentu zibili behar gara, baldin eta hori estrategia zabalago baten barruan ez badugu kokatzen, hain zuzen ere iruditzen zaidalako hor arriskuak egon badaudelako. Arrisku politikoak gure etorkizuneako, alegia euskararen etorkizuneako. Horre, Iñaki, esaten zenun oso humanoa, baina naiz eta humorez ere hartu den, horre ikasleen jarrera, ez dakit, bitxi egiten zaidana niri bada ere, garai batean ikaslearen bizkarretan eta ikaslearen ardurapean zegoela azterketaren maitza, eta orain ematen du pilota irakasleen teilatuan dagoela, ez dakite loturarik egingo zenukete honekin edo guztiz lotzen duzu gehiago aferak izan duen giro politikoarekin. Nik uste afera politikoak eragin handia dukala, ez? Gainea, etenik gabeko erasoaldi hortan, esan duen nahiakik ez pixka, diskurso hori ez ere ikitzen nahi da, eta diskurso hori, gezurrez osatutako diskurso hori, hainbeste errepikatuz egia bihurtzen da, ez? Hori ez euskararekin bakarrik, gauza askorekin gertatzen zaigu. Irakasleak, nik uste ikastetxe bezala ere, ardurak badauzkatela ikasleek bezain beste gehiago esango nuke. Baina orokorra da arazoan, ere ustez, ez da irakasle konkretu baten ardura edo ikasle batena, ez? Egiturak erraixten du, gizarteak erraixten du olako gauzak gertatzea, eta gaina txalotu egiten dugu. Eta gero, horren kontra nola egin egia da, beste gauza batzuk eraiki behar ditugula kontra egiteaz aparte. Baina etenik gabeko diskursoa leku guztitan dagoenean, eta hor komunikabideok egiten dugun lana, eta hainbat komunikabide egiten ari diran lana, izugarria da kontrako lan hori, eta horren kontra guk konstiente izan behar dugu, borroka handi bat daukagula hor, eta horrein behar digula, baina sistema bati ez, eta sistema politiko, sozial eta mediatikoari ez, eta nola egin aurre handiak diren horiei ez, eta hor jarri behar dugu nik uste eta horreta. Iñaki, zerbait ditu nahi zu? Bai, galdetzen zenuenaren arira, ez? Nik uste eta aldaketa soziologikoak ikusten ditugula honetaz aparte. Eta irakasleen orokorrean esango nuke, irakasleen autoridadea gutxitzen joan dela, eta gutxitzen doala. Umeak jainkoak dira, eta gurasoak proiektatzen ditugu umeengan gure frustrazio eta ambizio guztiak. Eta hori ere, hortaz zerbait ere ikusi egin da honetan guztian, ez? Eta nik uste dut, lehen esaten nuen estrategia horretan kontuan hartu behar degula jendartean nolakoa den. Eta begiratu behar diogula ez gaude resistitzeko fase batean nire ustez, resistitu beharko dugu, minorizatuta gaudelako eta gure egoera ez delako beste hizkuntza normalizatu batena. Baina pentsatu behar dugu ondo aldaketa soziologiko hietan nola egingo dugun esku hartzea. Eta horretarako importantea da jendearen buruan kokatzea. Naiz eta ridikuloa izan, naiz eta absurdoa izan, ikusi ditugun irudi horiek dira lotxagarriak, baina lotxagabetasuna ere moldatzen da jendarte honetan, eta behar ditugu horiekin ere, hori txertatu behar dugu gure estrategian. Bestela ari garelako gure burua hitz egiten etengabe, eta hori ondo dago, indartzeko eta erresistentziarako
gaitasuna ere honela ezitu dugu hamarkada hauetan, baina pentsatu behar dugu nola kokatu dezakegun euskararen lubakia dagoen tokitik baino askoz ere urrutiago, askoz ere zabalago izateko. Bixi ere, aipamen bat egin nahiko nuke, horre beroari buruz hitz egin dugula lehen barkatu. Horre kostan izan ezik beroak bere horretan jarraituko du Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian alerta gorrian dago muturreko temperaturengatik. Euskal Autonomia Erkidegoan eguerdian aktibatuko da alarma gorria eta Nafarroak abisu laranjari eutsiko dio une honetan, temperaturak goruntz eta goruntzun doaz, Gasteizen 23 gradu dauzkagu, Iruñan 24 gradu, 25 gradu berriz Bilbon, 26 gradu Donostia ala Baionan, 27 gradu Donibane Garazin eta Maulen berriz 29 gradu. Ez dakit, edabidetako zuzendari gisa, zuek egunkarietan nola landu duzue gaurkoan, gaurko edizioetan beroa, eta bada hau interesa sortzen duen kontuetako bat horre irakurtzaleen artean? Nik uste denok hautan daukagula, egun hauetan bintzat ez dago besterik, ez? Ez da bakarrik esatea zenbat temperatura dagoen eta ze bero dagoen, baizik eta, nik uste beroarekin batera jorratu behar dela, klimaldaketak dauzkan ondorio bezala, eta horrek kezkatzen du jendea, gertatzen dena gero pasatzen zaigu, eta beroa pasatzen da eta jarraitzen dugu eguneroko bizitzarekin, eta klimaldaketa hor dago, baina zen neurri hartzen ditugu, ez? Nik uste alarmatze gehala, norbere azalean sentitzen dulako, bero handi hau, baina hortaren joan ikusango nuke. Zalantza dauzkat, ulertzen dut honetaz hitz egin behar degula, baina meteorologiarekiko dagoen oraingo filia estraño hau nei deserosoa egiten zait kazetaritzatik lantzeko. Oso anekdotikoa delako, oso pertzepzioen araberakoa, alimentatzen duelako, elikatzen duelako kezaren kultura etengabe hori, eta askotan desentxufatuta dagoelako larrialdi klimatikoaren ondorio horietaz. Orduan, naiz eta gu egunerokoan saiatzen garen hori kokatzen, olako eztabaidan zaila da lotura hori modu zientziarekin zerikusia duen modu batean egin alizatea. Eta ez geratzea hori zerrendaketa batean, anekdotario batean, eta aldi berean, komunikabidea gara eta jende guztiak hortaz hitz egiten baldin badu, gu ezin gara horretaz, ez dakit, ezin dugu rollo elitista eta zerbait, jendarteaz aparteko zerbait egiten ibili, ez? Baina badaukat kezka bat, ze puntutaraino aberaztu beharrean ze aukera bat izango litzateke, ez? Eztabaida aukera bat izango litzateke, larrialdi klimatikoa serio hitz egiteko, baina horren ordez zalantza daukat esotean eztabaida pobretzen eta gure artekoa, eztabaida publiko horretan egiten dugun ekarpena ez dakit honetan, zera denez. ETB ikustea besterik ez dago, ematen du Kanal Klima. Orduan, ez dakit. Geroxeago egin beharko dugu eguraldiaren errepasoa berriro, dagoeneko goizeko 9:00 heldu dira eta. Informazioaren aria, naiz irratia. Kongoko Errepublika Demokratikoak 1048 igo ditu. Herrialdearen ekialdean zabaldu den Ebola agerraldian baieztaturiko kasuak 267 hildako barne. Komunitateetan gaixotasuna etengabeko transmisioa mantentzen dela ohartarazi du herrialdeko gobernuak. Lander Martínez, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleok. Kongoko Komunikazio Ministerioak bart zabaldutako azken buletinaren arabera hilaren 21 arte bildutako datuekin hilkortasun tasa 25,5koa da, eta zabaldu den 3 probintziak osatzen dituzten 104 osasun eremuetako 34 detektatu dira kutxedurak. Gutxienez, 371 pertsona ospitalean edo isolamenduan daude eta kontaktuen miaketa tasa 170,8koa da. Era berean, 112 pertsona sendatu dira orain arte gaixotasunetik eta zaintza aleginak indartzen ari dira. Kongoko Errepublika Demokratikoko Osasun Publikoko Institutu Nazionalak zabaldu duenez, gero eta kasu gehiago baieztatzen dira aste batetik
batetik bestera, eta horrek esan nahi du gaixotasuna etengabe transmititzen dela komunitatean. Oraindik ere posible da epidemiaren edapen geografiko azkarra osasun publikoko neurriak azkar martxan jartzen ez badira. Ekainako 23 asteartea dugu, egunaren nondik norakoak ezagutzeko gurekin da Iraia Kamra, egunon. Egunon Pei eta egunon entzuleak, hori da ekainaren 23 den honetan hauxe gaurko aurre ikuspenak. Politikan Eusko Jaurlaritzako lehendakari Manuel Pradalesek ongizatean hazi, herrian hazi, ekitaldia gidatuko du gaur legegintzaldiaren lehen urtearen balantzea egin eta etorkizuneko erronkak aurkezteko. Bestalde EH Bildu Karaban etxebizitza larrialdiaren inguruko balorazioa eskainiko du. Gernika Palestinak ere ekainaren 25erako Bilbon deitutako mobilizazioa aurkeztuko du gaur. Mugikortasunari dagokionez Eusko Legebiltzarrean sailburuaren agerraldia izango da aldiriko tren zerbitzuaren egoera eta etorkizuneko planen berri emateko. Bilbon Bilbao Metropolio 30 elkarteak presidente berria aurkeztuko du eguerdiko 12etan, Tomas Olano Euskolak erakundearen etorkizuneko norabidearen berri emango du. Nafarroan 2026ko San Ferminetako Foruen plazako eta Gazteguneko egitarauaren aurkezpena ere egingo dute. Ekonomian Lab sindikatuak Nafarroko etxebizitza babestuen inguruko proposamen aurkeztuko du eta Nafarroko Parlamentuan eskubide sozialetako gizarte ekonomiako eta enpleguko kontseilariak enpleguaren bilakaeraren berri emango du. Eta bestalde Gipuzkoako Merkataritza Ganberak 2026ko lehen 4 hilabetetako egoera ekonomikoaren txostena eta datozen hilabetetarako aurreikuspenak aurkeztuko ditu. Kiroletan osasunak datorren denboraldirako eta Jonar proiektuaren xehetasunak emango ditu gaur, Angel Alkaide eta Jonarreko zuzendariak eta Patxi Puñal zuzendari teknikoak hartuko dute parte agerraldian, eta bestalde pilotan CaixaBank Master txapelketaren aurkezpena egingo dute goizeko 10etan Bilbon. Eta azkenik amaitzeko kulturan Donostian jasaldiaren aurtengo edizioaren aurkezpena egingo dute, ordu bete geroago Ainduan konpainonen uda batez montainerekin liburu aurkeztuko dute, Josean Elosegiren euskarazko itzulpenarekin, eta amaitzeko San Juan gauaren ospakizunak ere protagonismo berezia izango dute gaur, bereziki Hernan egingo diren ekitaldiekin, eta Bizkaia Arro plataformak prentxaurrekoa eskainiko du LGTBI arrotasunaren egunaren atarian. Hauziagoekin galdituko gara eta guarditik aurrera informazio gehiago. Eskerrik asko Iraia. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepide dagokionez bada nabarmentzeko jazorarik? Hainbat aipagai ditugu, istripu bat izan da nazional bat errepideko 426 kilometroan Legorretan Irungo norantzan uneotan 3 kilometrotako autopilaketak. Tarte horretan bestalde Bizkaia 637 errepidean 13 kilometroan Leioan Bilboko norantzan istripu baten ondorioz autopilaketak mantentzen dira oraindik ere, eta errepide berean Bizkaia 637an, baina 10 kilometroan kasu honetan Erandion Getxoko norantzan autopilaketak mantentzen dira ere, istripu baten ostean ibilgailua jada errepidetik kanpo dago. Eta esango dugu baitare Iruñan ala Gasteizen izan ezik, gainontzeko Euskal Herriko hiriburu guztietan tenperaturak 25 graduetatik gora dauzkagune honetan, euraldiaren xehetasun guztiak Ikerri Barluzeak. Giro eguzkitsuarekin eta bero zakarrarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean zeruari dagokionez urdina nagusituko zaigu, naiz eta uneren batean goio-hodei finen bat edo beste agertuko zaigun. Zerua kolore horiskaz agertuko da, gandua ere egongo delako, baina ez diote eguzkiari trabarik egingo eta giroa eguzkitsua izango da. Arratsaldeko lehen orduetan ere antzeko jarraituko du. Arratsalde erditik aurrera eta barnealdean Araba eta Nafarroa erdi eta hegoan bero-hodeiak garatuko dira eta ez da baztertu behar zaparrada isolaturen bat botatzea ekaitz modua, baina probabilitatea oso txikia izango da eta lurraldearen gehienean ateri egongo da eta giro lasaiarekin amaituko da eguna. Hego-ekialdeko haizea bizi xamar ibiliko da egunaren lehen zatian, bigarrenean ipar-ekialdekoa nagusituko da Kantauriar isurialdean, temperatura minimoek goraka jarraituko dute eta goiza epela edo bero puntukoa ere izango da, 24 eta 28 gradu bitartean errendituko dira temperatura minimoak, maksimoek aldiz antzeko jarraituko dute eta beroa zakarra izango da, ipar partean maksimoak 38 eta 43 gradu bitartean errendituko dira eta hego isurian 38 eta 41 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak edo, kostaldea baina bereziki Bizkaian emango dira eta ondoren Araba eta Nafarroa erdialdean, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Gipuzkoan. Informazioaren aria. Burdindegi honek pintura makina tintometrikoak ditu nahieran eta pintura apaingarriko konponbide ugari. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, tresnak, laneko arropa, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Ongi informatuta egotea gustatzen zaion pertsona zara. Badakigu, naiz dela zure referentziazko edabidea, konfiantza ematen dizuna.
pozak, emozioak, haserreak eta ametsak konpartitzen ditugulako. Udan, zoazen lekura zoazela, mantendu Euskal Herrian gertatzen denarekiko lotura naizekin. Egin isale arpidetza orain eta kabinako maleta edo mendiko motxila bat jasoko duzu opari. Konpainia ona eta zintzoa izango gara, egunero bezala. Kontsultatu baldintzak naiz.eusen. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eus helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Arratsaleko 8 puntuan ditugu informazioaren ariaren 3. edizioan zaude. Arratsaldeon naizola. Arratsaldeon entzule, ongi etorri Naiz Irratira. Ongi etorri entzule informazioaren ariaren 3. edizioan zaude amarratuta. Eguna amaitzerako gertatutako guztiaren errepaso hausnartua dakar informazioaren ariaren 3. edizioak. Naiz Irratian eta Sara Iriartek kontatuko digu dena. Eta aipagai hoien zenbait aipamen egingo dizkigu jarraian Pegi Lekuona lankide. Informazioaren ariaren lehen edizioan izan dira Naiz Irratian egoera azaltzen. Oinatzez buru eta Ego Ibelategik dakartza xehetasunak. Informazioaren ariaren 3. edizioa astelehenetik ostiralera, arratsaleko 8 aurrera. Naiz Irratia. Otea Lili irratsaioak infrentzuaren 2 alde ditu, zorrotza da Otea eta Lilia Leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, Naiz Irratian. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 eta 11:00 hemen jarraitzen dugu Naiz Irratiko informazioaren arian eta aipatuko dugu medikuen greba batzordeak beste pauso bat eman eta greba mugagabea deitu duela uda bukaerarako. Lan gatazka honek une honetan duen egoeraz hitz egiteko gurekin da Aino Albizuri, Euskadiko Sendaginen sindikatuko kidea. Egunon? Hola, egunon. Greba mugagabea iragarri ostean, jakine dugu, zer gertatuko da, orain arteko astebeteko grebekin, egongo da alako grebarik udantzear? Gauzak ez badiez aldatzen, seguruenik bai egongo da greba mugagabea bat. Gure duguna da, gure lan baldintzak hobetu, eta horretarako behar dugu, bai Madrietik eta bai Gazteiztik, gure lan baldintzak ezagutzea eta kontutan hartzea. Lan baldintza berezi batzuk eta gure responsabilidadea. Orduan, hori Madrietik ikusten dugu ez dela ministerio honekin ezin dela egin. Ze ez dago kontutan hartzen inolako bere lan plana holandeko ipinita eta ez dago egiten kasu edozein aportazio berriei guk eman alde otzogunei. Horre, atentzio deitzen duen kontu ere bada, greba bat gainera modu mugabean eta osasungintza publikoan, zuen kasuan nolakoa litzateke? Badaude bereizgarri propiorik?
Momentuz Madridetik ez da zer mugidu eta guk argi itxi gure dugu, guk ez dugula greba egin gure, inoiz ez dugu izan gure greba egitea. Guk gure dugune da lan egitea, baina lan baldintza egoki batzuekin eta ez oin gabizen moduen. Orduan, hori da gure dugun gauza bakarra. Eta hitz egiteko beti pres gauzak konpontzeko eta greba hau bukaera emoteko. Greba hori. Horra, hain zuzen aferaren muina bada Espainiar estatuan, horre bertako osasun ministerioetzan adosturiko estatutua. Nolako gabeziak ikusten dituzue bertan? Ikusten dugu zenak da gure medikuen eta fakultatiboen esperientzia, lan baldintzak, eta guteko gune responsabilia da hor kontutan ez dira zela hartzen. Negoziatu indiez, gauza batzuk adostu indiez, gure ez gauza horren kontra, baina bai gure berezitasunak ez dira kontutan hartzen, gure guardia, gure beste lan baldintza mota batzuk geu fakultatibo eta medikuenak ez dizela kontutan hartzen estatuto horretan. Eta gure duguna da, gure esparru eukitea estatuto horren barru. Edo estatuto propio batekin. Horre, elementu guzti horiek, aintzat hartu beharreko horiek, guardiak, ardurak, lan baldintzak edo esperientziak, horiek nola konpondu beharko lirateke, zer eskatzen diozuen ministerioari? Momentuz, jesartzea eta borondatez, jesartzea berbaiteko, adostasun batzuetara edo akorde batzuetara ailegateko. Guk gure duguna da gauza konpondu, eta gauza konpontzen diez hitz egiten, baina hitz egiteko gogokin. Eta hori ez dugu ikusten Madriden dagonik. Bai, barkatu, eten dizut. Eskakizunen bate izango zue, lankide gehiago, soldata gehiago, zentzu betan zeintzuk dira eskaerak? Gehien bat, lan baldintza hobe hauek, alik eta mediku gehiago kontratatu. Gero, gure guardiak, alden neurrian, gutxitzen batea eta derrigorrezkoak izan beharrean, borondatezkoak izatie. Eta gero, gure lan baldintzak kontutan eukinde, jubilaziorako modu kontutan hartzea. Egiten dugu zen ordu kopuru gehiago dizkori. Horre, zehazki, jakin nahi dugu baita ere, beste sindikatuak ere izan direla, estatuto markoa delako hau adosten, osasun ministeritzarekin, ez dituzte, medikuen lehentasunak aintzat hartu, ez dagon, elkarlanik edo? Ez, bakotxa berena defendatzen dau, eta sindikatu profesionala medikuek zelan azalduko duten. Osasun gintzan dauz maila desberdinak eta medikuek, sindikatu medikuen baldintzak edo fakultatuen baldintzak sindikatu horiek egiten da hori. Horrek ez du esan nahi beste sindikatuetan ez egotea medikurik, baina bai gehiengoaren kontuan hartzen da hori. Eta maila horretan jesartzen dizenak dire, boto gehien hartzen da horiena, baina kontutan izanik mediku eta fakultatiboak bosketa horietan kopuru gutxiena dekogunek, normala da ez egotea mai horretan. Orduan bestera bat topa hobi da, geure lan baldintzekin berbaiteko geurekin, eta ez beste maila batzuekin. Horre, zehazki, aldarrikapen batean, orduen murrizketaren aldarrikapenean, horrek hori aurrera eramateko ezinbestean mediku gehiago beharko dira. Nola egin daiteke, nola eraman daiteke hori aurrera zorron zerrendak ala itxaronaldiak kolapsatu gabe? Momentuz, gehien bada, alik eta mediku gehien lortzea. Parkatu ez. Bai, lasai, ez kezkatu. Aipatzen zebiltzan, mediku gehiago. Bai, gehien bat mediku, baina mediku gehiago lortzeko bebai lan baldintzak hobetu behar dira, hau da, etengabeko kontue, zergatik ez da mediku gehiago, gehien bat mediku bat egiteko edo lanean hasteko, gutxien ez 10 urte behar diez, formazio, ikasketak, gero presidentzia, gero azten zara lanien, mierra, dauz pilo bat gauza. Orduan,
horrekin kontutan ezin gero lan baldintzak ez badie esonak, normal, langile guztiek egiten daurien moduen, bere joaten diez bilatzen daurie lan baldintza hobeenak. Orduan, hori hemen lan baldintza, dekogu zen lan baldintzekin hori oso zaila da momentu honetan. Horre oso interesgarria da eman duzun datu hori, 11 urteko denbora tartea, horrekin bi galdera sortzen dira, nolatan duela 11 urte, ezen egoera honetan pentsatu eta orain 2026 garren urtean gaudela, zer gerta liteke edo zer pentsatu beharko litzateke 2026-2027 urtetarako? Momentuz, aurreratu beharko da, badauz beste mediku batzuk, beste leku batzutan, orduan interesgarri bihurtu beharko litzateke hemengo lan baldintzak. Holan mediku gehiago erakartzeko beste leku batzutatik, oin joan diezenak berriro bueltateko. Horre baita ere, ezazki aldarrikatzen da estatutuarekin, jakin nahi dugu, zuen ereduarekin, medikuak esklusiboki lan egingo luke osasungintza publikoan, ala pribatuan lan egiteko eskubidare izan beharko luke? Momentu honetan, bakotxak bere denborarekin gure gauen nahi inbeako zaben. Horrek ez du esan nahi, osasungintza publikoa bertan bera itxi behar danik, lan inbea da, eta hori lan baldintza egoki batzuekin. Bestela jendea joan ningo da pribatuera. Eta bieke artikatu aldiez, dana lan hona egin bada leku bietan, ez dugu ikusi zergaitik ez. Beti gure lan orduek eta gure lan egiteko modue berdin esatea bietan. Horre, esklusibotasun bat bermatuko balitz, akaso izan daiteke bideetako bat medikuen falta hori osatzeko? Izango zen, baina lan baldintza hobeago batzuekin, ze batzuetan ezin badugu konpetitu pribatuekin, zeo zer egin behako zen. Ez da bakarrik esklusibotasun bat bai, baina lan baldintza egoki batzuekin. Eta on batzuekin. Jakine dugu baita ere, Euskal Autonomia Erkidegoko osasun sailarekin ze puntuan daude negoziazioak, zer egin dezake sailak zuengatik? Hemen osasun sailak berbetan ari gara osasun sailarekin, osakintzakin, eta behintzet jesatzen gara, berbaiten dugu, hartu emanak dauz, eta horretan gabiz. Hori ikusten da hemen hori dekogule, eta Madrilen behintzet hori jesartzeko eta berbaiteko aukera hori ez dagoela. Eta zelan, hori negoziazio guztien moduen ikusingo da norartin edo zelan hobetu aldugun medikuen lan baldintzak. Horre, jakin nahi dugu, baitare zehazki, baldintzei dagokionez, zenbateko soldatak dauzka gaur egun mediku batek bere egunerokotasunean, eta zenbatekoa litzateke helburua? Guk ez dugu hitz egiten zenbakiei buruz, bakarrik gure formatzeko erabili dugun gure denbora, gure lan egiteko momentuan dekogun ardura, responsabilidadea, eta gauza guzti horiek kontutan hartu behar die. Eta ezin gara konparau beste maila batzuekin. Orduan, hori kontutan hartu behar die. Hori bakarrik esaten dugu. Ez dugu berbaiten diru kopuru batekin. Orduan, lan baldintzen hobekuntza aldarrikatzen denean hor bertan ez dago eskakizun ekonomikorik? Bueno, beti egon alda, baina hori ez da gure nahi dugun lehenengo gauza. Gure lehenengo gauza da lan baldintzak hobetzi. Ez gabiz esaten gure soldata igo behar dienik. Seguramente bai, medikuek etorri arte, seguramente lan gehiago inbeako dugu, eta hori nola bai orain da, baina gure aldarrekapena ez da diru egotea baizik eta gure lan baldintzak geuk defendatzie eta hobetzie. Eta geuk behar baitea bere
berei buruz. Medikuak erakarri alizateko soldatak igo beharko dira, ezta? Eta lan baldintzak hobetu. Jakin Ez dugu. bakarrik soldata. Jakin dugu baita ere horre kritikatu den kontuetako bat ere bada guardia orduen tributazioa. Zer eskatzen duzu alor honetan? Guardiak dire gure ordutegi kanpoko derrigorrezko lan bat. Eta hori kontutan egin da. Bai, erretribuzio mailan agian beste era batera kotizau edo gure jubileozerako balio izatea denbora hori. Hori berbaiteko ez dugu eskatzen gauza zehatz bat baizik eta horretaz berbaitea eta adostasun batera llegatie aberte zelan ordaindu aldan hori gura ordu kopuru lan gehiegi hori lan egin dugu lan guzti hori zelan ordaindu. Bai denporaz, bai diruz, edo hori berbain behar da. Eta adostasun batera llega. Guzti hauekin geldituko era, Ainhoa Albizuri, Euskadiko Sendaginen Sindikatuko kidea, eskerrik asko, goiz honetan gurean izateagatik. Bale, eskerrik asko. Goizeko 9:25 partekatuko dugu aipagaia gure analisi mailan Iñaki eta Amagoia, ez dakite esango dugu. Balantza berezia hemen medikuen bueltan dagoena, mediku beharra batetik, mediku beharra setzeko ere baldintzak hobeak behar dira, baina deigarri ere pixkat ere horre soldatari dagokionez, ez dagoela aldarrikapen zehatzen bat edo, Iñaki, zer diozu, zirimola honetaz? Zalantza handia ditut. Ez nago iruditzen zait oso txarrak direla beren eskubideak defendatzen. Orokorrean. Entzuten ditugunean, ez dute lortzen inoiz gure elkartasuna piztea. Naiz eta berez horretarako joera bat izan. Eta iruditzen zait hori dela erabiltzen dituzten premisetako batzuk ez direlako zuzenak, esan dezagun honela. Gero badago, premisa horietan badago elementu antisindikal bat niri oso deigarria egiten zaidana, ez? Naiz eta sindikatu deitzen diren, azken batean egiten dutena da kolegio bat balira bezala, negoziatu nahi izatea. Eta estatuto berezi horretan, etengabe jotzen dute klasismo batera oso zaila dena justifikatzen, ez? Alegia, eukiko lukete bide bat justifikatzeko baldin eta zentratuko balira beraien baldintzetan. Baina eske oso maiz esaten dute adibidez, ezin gara konparatu beste mailekin. Eta beraiek ezartzen dute hor mailaketa bat, baina beraien lana ezin eskoa litzateke beste maila horien lana kontuan hartu gabe. Eta orduan, banaketa hori egiten dutena beraien komunitate naturaletik oso zaila da justifikatzen, ez? Hain zuzen ere, iruditzen zaidalako osasungintzan behar dela eredu aldaketa bat. Eta antolaketan eta, erakundeen ingenieriaren ikuspuntutik ziur asko orain arte erabili diren modu batzuk ezin dira aurrerantzean berdin jokatu, baina gertatu zaigu beste sektore batzuei ere. Uste dut gauza batzutan adibidez, kazetaritzan gurean, ez? Lehen pentsa ezina zan ordutegiena, eta orain ordutegiak dauzkagu, txandak aldatu ditugu, gauza batzutan hobetu indugu, eta beste batzutan okerrago edo zailtasun gehiago dauzkagu, baina aldaketa hori derrigorrezkoa zan, mundu honetan, legedi honetan, eta bar. Eta zentzu horretan iruditzen zait oso zaila daukatela, ez badute bilatzen beste modu bat, beraien argudioi klasismo nabarmen bat darie, uste dut, etengabe galdetzen zaienean lan baldintza horiek zeintzuk dira, eta ateratzen dienean bi auzi nagusiak, guardiak, eta esklusibotasuna ies egiten dute, ez dituztelako dauzkaten, alor horietan dauzkaten privilegioak galdu nahi, baina nahi dituzte eskubideak irabazi. Eta orduan,
oso zaila da beraien alde egitea, naiz eta berriro diot, gure joera hori den, hartatzen gaituztenak beraiek direlako, eta orokorrean gure valorazioa beraien lanari buruz oso positiboa delako. Denok hitz egiten dugunean orokorrean osasun gintzaz, bai osasun bidean eta bai osakidetzan, lehenengo gauza esaten duguna da, tratua oso ona dela, eta arazoak evidenteak izan arren, danok jasotzen dugun tratu hori orokorrean oso zuzena dela, eta beren lana oso ondo egiten dutela, eta zuzen ere gauza asko konpondu egiten direla, langile horiek hor daudelako, baina langile guztiak. Administraziotik hasi eta medikuetaraino. Eta banaketa hori ez dakitze puntutaraino bidezkoa den. Hori badagoelako onartuta soldatetan eta baldintzetan. Eta hori ere, premisa hori ere faltsua da. Alegia, ez daude zeladore bat dagoen egoera berdina. Hori ere nabarmena da. Eta orduan ere berriro bueltatzen gara bi elementu hietara, ez? Baldin eta esklusibotasuna ez baldin badago, norberak bere denborarekin nahi duen egiten du, esaten du, ja, baina orduan igual gauza batzuk ezin dituzu eskatu, ez? Eta orduan berriro joaten gara orduetara. Eta orduan ere, karo, ordu goiek kenduko baldin badituzu eta erabiliko baldin badituzu pribatuan egiteko, eta pazienteen ikuspuntutik mediku berdinak orain gertatzen ari da, ez? Zerrendekin. Zerrenda konpontzeko pribatura jotzen dezu. Baina alora askotan, publikoan bakuntza egingo zizun medikua eta pribatuan egingo dizuna, pertsona berdina dira. Duan, egoera hauekin oso zaila daukate gaur egun daukaten diskurso horrekin aurrera egitea, nire pertsepzioa da. Horregatik berezik aipatzen nun zirimula oso adibide ona da, azkenan publikoan ez dizun egingo, gero pribatuan egingo dizula, ez dakite Amagoia zure ustetan herritarrak ulertzen du greba hau? Nik uste, bai, neurri batean ulertzen dela, batez ere osasun gintzan ikuspuntutik urteak dialako okerrera egin dula, ez? Eta pertzepzio hori badauka herritarrak, eta medikuek ere, momentu batean denbora gehiago zeukaten arreta hori emateko, gaur egun gutxiago, eta hori ikusten du herritarrak, eta gero jasan egiten dugu, ez? Esanet, hori baitxarron zerrenda diala, edo bestela. Bai iruditzen zait, beste guztiekin batera egin beharko litzatekeen borroka badala ez esklusiba beraiena, baina kuriosoa da, gero medikuen artean galdetzen duzu, eta, inkesta gaude, ez? Zer ez zen duken nahi izango, ez? Eta esate izu, lehen arreta eta urgentziak dira mediku gutxien erakartzen dituenak gaur egun, ez? Zergatik, okerrago bizi dialako, ez? Eta hor, nik uste hor sistema beha, zalantzan jarri behar degula, eta zergatik, pilatzen dian orduiek, inakik esan duen bezala, ez? Kazetaritzan gari batean ezinezkoa, orain posible egin dugu, ez? Eta horrek eskatzen du sistema aldaketa bat, eta errealidade horri erantzutea, baina, klaro, egia da ere, beste errealidade momentuko badaula, ez? Medikoak badabaz, beste hobeto ekonomikoki eta baldintza hobeakoak dauzkaten lekuetara, eta hor iruditzen zait zaila dela irtenbidea. Ulertzen dugun herritarrok, ez dakit, nik iruditzen zait momentu honetan hor dagoa eman da daukatela, oso gogorra ideala, eta esantez Espainiako ministroak, bintzat etxeri beharko luke bereiekin, eta, gero, Espainiak daka erantzuk dizu bat, baina gure egualde honetan, gure gobernuek ere ondia daukate zelan baldintzak azkenean beraiei dagozki. Orduan, ez dakit, nik ere zalantzak dauzkat, eta bai iruditzen zait oso elite zera diala medikuak, baina irtenbide bat eman beharko litzaiokeela. Seguraski ondorengo galderan, horre xietasun gehiagorekin alko liguke erantzun jurista batek edo, baina ikusita Nafarroan, ala Euskal Autonomia Erkidegoan, badauzkagula kontzertu ekonomiko propioak, eskuduntzen transferentzia badela, ez dakit, izan daiteke agian aitzaki bat hau arazoa dena eta bilakatu erronka bat eta esan Espainiar estatuari, ez kezkatu, guarduratuko gara 100
eunean estatutu propio bat izateaz, lan hitzarmenekin bezala horre, kontu oso ezberdina da, eta jurista batek segurazki orain eskuak burura eraman ditu eta guzti, baina hitzarmen propioak dauden bezala, ez dakit, halako ekinaldi bat egin beharko litzateke agian politikoki bada ere? Ikusten ari da, adibidez, transferentziekin daukagun arazoetako bat, ez? Bere garaian egin zen logika negoziatzaile hortan, arloak banatzea, gestioa eta arduraren artean oso komplikatua da, ez? Eta horrek orain ematen dio aukera, adibidez, lakoari, esateko ez hau Madrilgo arazoa da, eta gure arazoa da ministrak ez diela entzuten medikuei. Barkatu baina ez da hori. Eta iruditzen zait, bai, subiranotasunaren aldetik pentsatu beharko nukela nola antolatu. Horretarako behar da beste espiritu bat. Eta azken aldi honetan, honekin nabil buruan, eta da, iruditzen zait, Nafarroako egoera politikoak lagundu egin duela ikuspuntu hori egonkortzen, alegia. Hemen daina negoziatu behar denez eta dena dagoenez minorien menpere, beste kultura politiko bat sortu da eta horrek aukerak ematen ditu eztabaida publikoan aurrera egiteko eta erabaki zentzudunagoak edo orekatuagoak hartzeko nolabait esateko. Eta iruditzen zait eaen hori arazo bat bihurtzen ari dela. Eta pentsatzen nuen, orain justo hilda, Iñaki Dorronsoro gaindegiako lehendakaria, eta beren informe horietan argi azaltzen da, adibidez, gure geneuzkan prejuiziotako batzuk erori egin direla. Nafarroan, adibidez, industria orain da eaen baino altuagoa. Garapen horretan, iruditzen zait, pentsatu beharko genukela gure kultura politikoari nola eragiten dion gobernantzarako dauzkagun bi eredu hauek. Eta iruditzen zait, gaindituta elementu elektoralista edo politikoa edo nola baitere, EAJaren eta EH Bilduren ikamika horretatik aparte edo horretaz haratago joaten saiatzen, iruditzen zait pentsatu beharko genukela herri honetan dauzkagun erronkekin behar ditugula adostasun zabalagoak. Eta adostasun zabalagoiek ezin direla egon aritmetika elektoralen edo hauteskundeen menpe. Behar degula hori garatu beste perspektiba batetik. Eta adibidez, honelako gaietan, zure galderara bueltatuz, bai iruditzen zait errazagoa dela baldin eta hori egiten baldin badugu. Eta adibidez, hori gertatu da medikuen auzian. Osasun bidean lanean dauden medikuek onartu dute Nafar gobernuaren aldetik egon dela borondate argiago bat beraien eskumenen barruan aurrerago egiteko osakidetzan egon dena baino. Eta iruditzen zait hori dagoela lotuta, hain zuzen ere, kultura politiko desberdin hoiei edo behar politiko desberdin hoiei. Igual ez da beharretik beirtute egin dute, baina egia da iruditzen zait alorrez alor juten baldin bagara, gaur egun bi velozidade horiek ematen ari diela. Amagoia, zerbait egitu nahi zu? Baipatuko dugu aurrera goazela, goizeko 10:25 gutxi gainditu ostean, eta esango dugu, Kolonbian zepedak egindako impugnazio eskaeren ebazpenen zain, alde oso txikiarekin, baina badirudi, Abelardo de la Espriella, ultraeskuindarra izango dela Kolonbiako presidente berria, segurtasunaren aitzakipean, autoritarismo eta errepresioaren mamua zabaldu daitekelari Kolonbian. Goizegi da ordea erabat baieztatzeko dela Esprielle gobernu buru denik jada berak hala aldarrikatu duen arren. Abokatu penalista sarritan paramilitarismoari lotuta eta bere buruari tigrea deitzen dion dela Espriella tonu instituzional hartzen saiatu da, baina ez du erabat lortu egia esan. ¡Que viva Cristo Rey! El tigre, hoy más que nunca, está y estoy con ustedes y con el pueblo firme por la patria.
Botoen 90% zenbatuta eta Erregistraritza Nazionalak bozketan izandako aurre zenbaketari erreparatuz, Defensores de la Patriako dela Espriellak botoen 49,75 jaso ditu eta ia 13 milioi boto dela Espriellak Zepedari oposizioa zuzentzen utziko diola esan du, baldin eta ez baditu protestak sustatzen kaleetan. Izan ere, dela Espriellak argi utzi du jada segurtasun politikak gogortzea izango dela bere helburu nagusia, iraganean politika horiek indarkeriaren gorakadak eragin zituen arren. Era berean, aberri miragarri bat promestu du abortuaren, berdintasunezko ezkontzaren eta sexu bereko bikoteek adoptatzearen aurka dagoen balio tradizionaleko aberri miragarri bat. Botoen 48,71 eta 12,7 milioi boto pasatxorekin oso gertu gelditu da pakto historikoko Iban Zepeda, 250.000 boto eskaseko alde txikiak herrialdearen zatiketa islatu du eta Zepedaren taldean ziur daude oraindik emaitza berrikusi daitekeela. Un primer resultado, pero a renglón seguido debemos informar que nuestro grupo de testigos, decenas de miles, están procediendo a impugnar 33.000 mesas en todo el país. Eta bide batez, Zepedak aurreratu du irregulartasun zantzuak dituzten 1000 inpugnatuko dituztela gutxienez. Pakto historikoko iturrien arabera, beraien ordezkariek irregulartasunak atzeman dituzte 50.000 mai baino gehiagotan, eta gutxienez 33.000 inpugnatzeko eskatu dute. Puntu bateko ezberdintasuna besterik ez dute, baina hala ere, goiz honetan bereziki atentzia deitu digu hemen erredakzioan Abelardo dela Espriellaren oio hori, Viva Cristo Rey, hori oso, bueno, Euskal Herrian ere badakigu zer esan nahi duen horrek. Ez da erronik ez. Esan nahi, bueno, en fin, gizon honekin, bueno, baldin eta ateatzearen bada, eta izango da. Bueno, aukera bat galdu du Kolonbiak iruditzen zait, eta bueno, bain berriz ere iraganerako, bueno, zea egingo du ez, nik uste petrolerekin ibilbide bat egin dutela, baina, bueno, urte askotan eta eduki duten zapalkuntza eta gerra giro hortatik ateratzeko, bueno, denbora behar da, baina, bueno, hau berriz jarraita, Kolonbiak atzera egingo du, eta bueno, atentzia ematen du ere esan diola Zepedari oposizioa egiteko, aukera emango diola, ez? Bueno, noski ez, ze egingo du, ez? Baldin eta, ez badukalean istilurik sortzen. Bueno, ikusten nahi geha nola munduan, ez? Eta Latinoamerikan baita ere, eskuinera nola biratzen nahi den herri eginetan, eta bueno, hor dauzkagun inspiratzaileak dauzka, ez? Milei dauka Trump, dauzka, ez? Bueno, orduan, badakigu, nundi joko duen, badakigu Kolonbian ze iragan daukaten, eta ze orain daukaten, ez? Eta paramilitarismoak, eta korrupzioak, eta zein da daukan, eta bueno, nik uste horre, berak nahi duena nahi erara, ingo dula, Kristo, eta esan nahi, eta gero, bueno, esan du, familia, jainkoa, fuera abortua, fuera, ez, bueno, horre lortu dien eskubide horien kontra, ez, eta hori trirra egingo du, ez, orduan, pena da. Iñaki, zu zer dizu? Era bat ados. Gero hain, bitan banatuta dagoen herrialde batean, eta bada, bueno, sistema elektoralaren ondorio ere bada, baina kasu honetan honela da ere, sozialki. Hori kudeatzea ikuspuntu estrategiko batetik oso zaila da, eta eskerrakor erronka bat dauka pentsatzeko nola egin dezaken gobernu bakarretik arago, legegintzaldi batetik arago, estrategia hortan aurrera egiteko oso baldintzatuta dagoelako, ez? Orain Brasilen ikusiko dugu, eta egia da eskualdea ere honela joaten dela, ez? Batera egiten du, eta gero bestera, eta horretan, karo, gobernuan zaudenean dena egin behar dezu, eta oposizioan zaudenean erresistitu behar dezu denari ere, ez? Eta orduan hori oso zaila da kudeatzen politikoki. Horre, aipatuta, adierazpen xelebre hori baita ere, ez dakite galdetzeko kontua da. Kolonbiarrek zer ikusi dute, Espriella bezalako gizon batean, edo
agian Petrotaz gehiago espero zen eta espektatibak ez ditu bete? Espero da gehiago, ez? Eta gainera nahi dugu dena epe motz batian, eta nik uste Kolombia bezalako herrialde egituraz dauzkan arazoekin oso zaila dela bolta ematea, eta gero, pobrezia handia dago, eta, militarismoa ere horre indarra handiz dago, ez? Eta, gerra luze baten ondorengoak dira, ez? Asko, eta, nik uste azkenean, Milei zergatik dago, edo Trump zergatik dago, ez? Deskontentuaren botoa eskuratu dutelako, esaldi simplekin, eta pentsatuz, besteak baino beto egingo dula. Iñaki? Bai, Kolombia zarago, Ezkerrarentzat lehenengo legegintzaldiaren helburu nagusia bigarren legegintzaldi bat beharko luke izan. Baina hori ezkerraren ikuspuntutik ez da ondo ikusia, nolabait eramaten zaituelako zure, tonoa jeistera. Ez dute esango helburuak alde batera utzi, baina tonoa jeistera. Eta alare behar dituzu bi legegintzaldi baldin eta adibidez azpiegituretan edo politiketan aldaketa sakonak egin nahi baldin badituzu. Askotan ere behar dituzun azpiegitura horiek eraiki behar dituzulako edo moldatu behar dituzulako, ereduak aldatu behar dituzulako, legeak ere gaur Gasteizen Pradalesek 2 urteko balantze bat egiten duta. Iruditzen zait, lehenengo legegintzaldi batean bigarrenaren ideia hori oso importantea da. Eta hori ezkerrarentzat oso estresantea da, zaila delako hori egitea modu orekatu batean. Gipuzkoan ikusi genuen bildurekin, orokorrean Latinoamerikara joaten baldin bagara ikusten dugu zaila dela hori egiten modu bideragarri batean eta pentsa adibidez, ez? Starmerretaz hitz egiten baldin badugu laborismoaren kasuan ere berdina ikusten dugu, ez? Orduan, nik uste dut elementu hori bai sartu egin behar dela mandato demokratikoaren baitan. Alegia, zu proposatu esan behar dezu. Auzi honetan 4 urtetan hau egingoet. Orain, usten baldin badiazue hemen 10 urte goten, beste aldaketa honen aukera daukagu. Eta iruditzen zait horrek ere ansiedadea gutxituko lukela eta emango liokela agintean dagoen horri beste aukera bat gauzak desberdin egin alizateko. Bestela oso harrapatuta gaude. Hori esan da, Iñaki ezakit burura etorri berri zait orain, agian aukeretako bat ere izan daiteke, horra arriskutsua da, ze gertatzen zen, baina aukeretako bat izan daitezke bagian konstituzioak aldatu eta presidentziak edo lehen ministroen iraupenak luzatzea, 4 urtetikan 6 pasa, ez dakit, estatu frantsesan okerrez banago, bertan 6 urtekoak dira legegintzaldiak. 5 luze, bai, baina gero daukagu adibidez berriro ere Britainia handiko kasua, ez? 10 urtetan 6 izan dira eta sistema guztia dago pentsatuta legegintzaldi osoak betetzeko eta honela dago egituratuta, bipartidismo erabateko bat, eta hala eta ere kontrako efektua gertatu da, ez? Gaur egunkarian Ibai Azparrenek azaldu egiten du Westminster ereduaren krisia hain zuzen ere hortik joan dela, ez? Ez dakit luzatze aukera bat den, baita ere luzapen horretan kontrola galtzeko, herritarren kontrola galtzeko aukerak daudelako. Lehen jurista bat hil dugu, orain politologo bat akatu dezakegu zehara lotxariga. Baina iruditzen zait hori zaila dela honela planteatzen. Adibidez horretarako daude midterms hauek, ez? Non oreka egiten den senatua eta parlamentoaren artean. Baina egiturak beti daukate hori perbertitzeko joera. Eta hori ikusten dugu adibidez Estatu Espainiarrean senatuarekin, edo, ez da erreza.
Hor, Keir Starmer aipatuta esango dugu Erresuma Batuko lehen ministroa izandakoak dimisio aurkeztu zuen atzo, inkesten zein alderdikideen eraginpean, Andy Burnham, Manchestergo alkate ohiak parlamentari kargua ere hartu berri du, eta bera jotzen dute favoritotzat Erresuma Batiko lehen ministroa izan dadin, Lander. Hauteskunde parlamentarioetan Keir Starmerrek lortu zuen garaipena ukaezina izan arren gainbeheran ibili da lehen ministro laborista orduz geroztik, azken kolpea tokiko hauteskundetako emaitza kaskarrak eta inkestak izan dira. Hala ere, laboristen esperantza berriak Andy Burnham izena du, Nigel Farage ultrari aurrea hartu dio Makerfieldko hauteskunde partzialetan. Ez du oztoporik beraz, lehen ministro bihurtzeko ezkertiarrek gehiengoa baitute parlamentuan. Hotz fama izan arren unkituta hitz egin du Keir Starmerrek bere agurritzartean, hala ere bere aurrekari izandako Jeremy Corbynen aurkako aipamena izan du alderdia antisemitismotik libratu dutela esanez. Because we changed our party, ripping out the poison of antisemitism, restoring trust. Financial Times egunkariaren arabera, Starmerren azken jarduna bere irteera antolatzea izan da, alderdiko iturrien arabera burkidek traizionatu dutela sentitu du bere agintaldiaren abiapuntua laboristen artean egindako garbiketa izan arren. Besteak beste, laborismoa bandera nazionalaren ondoan jartzearen arrotasuna aldarrikatu du hau baztertu beharrean. And becoming a party that once again stood proudly with, not against, our national flag. Eta hala ere, esango dugu bere agintaldiaren ondorietako bat ere izan dela, Erresuma Batuko nazioen loraldia, esenpik bere indarra berretsi du Eskozian eta inoizko emaitzarik arrakastatsuenak ere izan ditu, plait zimuk galesen. Hor, Iñaki aipatzen zen biltzala, Westminsterreko efektua, esango dugu, gobernatzea Erresuma Batuan gauza garestia da, 7 lehen ministro 10 urtetan, hemen irauten duen bakarra, Westminsterreko katutxo hori da, besterik ez, Iñaki, zergaitik gertatzen da? Katua hilingoa ere, ez dakik guzan. Atzo esaten zuten, hemen esaten dugu katuek 7 bizita dauzkatela, eta Britainiarrek esaten omen dute 9 dauzkatela. Eta esaten dute 9 garren lehen ministroa erortzen denean hile ingo dela katu hori ere. Ez dakit. Animalistek igual zerbait. Downing Streeten aurrean egingo dituzte, paradak egingo dituzte katuaren alde. Bromesa aparte, nik ustet alderdi tradizionalen, konbentzionalen krisi bat ere badagola honen guztiaren atzean. Eta nik uste dut bipartidismoaren ereduak ere arazo asko dazkala. Kasu, aztertu genezaken eskubiaren kasuan hori nola eman den, evidentea da, adibidez, reformen sorreran toriek eukiduten ardura handia. Gero horretan guztian eragin desberdinak daude, Irlandako egoera, Eskoziakoa, Galeseko orain ikusten ari gara ere aldatzera doala, aldatzen ari dela. Laborismoari begiratzen baldin badiogu, nire ustez hor dago arazo handi bat, Tony Blairrek 3. bidea deitzen den hori zabaltzen duenean, ezkerrari bidea mozten dio, hori da zuzen ere parte batean horren helburua edo establishmentak onela ulertzen du 3. bide hori, eta hor hasten da Corbyn eta Corbynen aldekoak marginatzeko bide bat. Hori ezin denean lortu modu demokratiko batean, eta Corbynismoak indarra hartzen duenean, ja bere helduaroan eta bizitza guztian bera defendatzen egon den kausa horiek indarra hartzen dutenean, Corbynismoak indarra hartzen du, eta horren barruan badago ere laborismoa berregiteko zea bat, establishmentak erreakzionatu egiten du eta bota egiten du alderditik. Eta niretzat oso deigarria da atzo ze miserablea izan behar den pertsona bat, Keir Starmer bezala atzo bere diskurtsoan Corbyn eta hitz egiteko. Beste guztian galdu duzu,
zara politikari penagarri bat, giza eskubideen abokatu izandakoa da, eta hala eta ere ikusi zer egin duen Palestine Actionekin, eta orokorrean sionismoaren alde da izugarria, eta hala ere gorde egiten duzu segundo hori esateko, beste guztiaz nahi dezutena esango zute, baina behintzat onartu beharko diazue laborismoa antisemitismotik garbitu egin duela eta korbin botata hori lortu nuela, ez? Nire ustez hor dago. Hor daude benetako gakoak ulertzeko zer gertatu den eta zer gertatu daiteken ere. Hor, nik uste dut Andy Burnhamek ez diola horri bueltanik emango. Ikusi behar da ze izendapen egiten dituen. Hor badago eztabaidetako bat da Ed Miliband sartuko te duen kanziller bezala. Hori izango litzateke nola baiteko keinu bat ezkerrari eta laborismoaren ezker historikoari eta ikusi behar da hortara datorren, baina nik uste dut zentzu horretan ni behintzat begirada hor kokatzen dut, laborismoaren krisian. Amaia, zer esango zauke? Bai, laborismoaren krisian eta, adibidez, Starmerrek bera izan da, migratzaileen kasuan adibidez, neurri zorrotzenak hartu ditunak, azken, ez da gizien bat urtetan, konservadoreak, baino zorrotzagoa izan da. Nik uste ala ere, orokorrean erresuma batuen hori, politika krisian dagoela, 10 urtean esan dugu, zazpigarren lehen ministroa da, 10 urtean, justu gaur bete dira 10 urte referenduna egin zutenetik, Brexitarena. Eta gero, horrek bizi baldintzak ere kaskartu ditu. Orain prezioak izugarri dira erresuma batu osoan. Gero, zorrak ere gore egin du asko, gobernua itota dago, eta gero inpresioa da, migratzaileak, Brexitak agindu zuen hori, migratzaileak bertan bera, ez dira gehiago sartuko, ez dula lortu. Orduan badago ezin egon bat, bipartidismo horrek ere, zehaz txikitu da, beste alderri batutara zabaldu da, hor esku muturra gai hor dago, Eta jendearen deskontentu bati erantzuten dio ere, neurri batian hainbeste den ministro izateak ez dute asmatzen. Gaur egun izaten da, jende askoz gehiago nahiko lukela berriz Europako Batasunaren parte izan, baina hor ere ez dago argiz, azken batean nahi dituzte denbora laburera, pixka bat gauzak hobetzea, eta ez da lortzen, Eta, migratzaileekin adibidez, iaz izan zen migratzaile gutxien onartu zituztenak, baina hor ere badago beste arazo bat, eta hainbat lan egiteko ez dagoela jenderik. Eta, hor, pixka bat pobrezia, gehi deskontentua, nik uste hor badaudela elementu askoz gehiago, egunerokoan eragiten dutenak, eta ez da ona jendeak pozik, erresuma batuaren nagusitasun horrekin, ez beti erresuma batua, estatu batuek bezala, badukate alako, gugea erresuma batua, eta handiak potentzia beha, eta hori ez da hartatzen ari, Orduan ikusten torbe nasketa handia daula jendearen artean. Ikusi beharko da, beraz. Ana Basa hori nola arintzen den, nola konpontzen den, edo zer lortuko ote duten, erresuma batuko herritarrek, goizeko 10:05 gutxi dira, eta agur esateko tenorea, agur berezia gainera, hauxe izan dugulako, ikasturteko azken zuzendarien analisi maila, Iñaki Soto eta Magoia Mujika, mila esker ikasturte honetan, hemen, guri laguntzen egoteatik 15 egunero. Zuei, eta plazer bat hemen egotea. Berdin plazerra gurea. Eta udara ona pasa, Bai, noski, berdin, gozatu zuek ere. Itzalian, alba da. Ondo segi. Uretan. Uretan. Iñaki. Aio. Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon Pei, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugaz gaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala
zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lan baldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indara, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai, handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera, goizeko 6-tatik 10-etara. Naiz irratia. Koloreak preso bizi dira egunez. Hala ere gauez, ihes egiten dute egan eta lo dagoen jentearen ametsetan sartzen dira. Ordu batzuetan besterik ezpada ere, libre bizitzeko. Argatik izaten dira ametsak hain bizi. Egunak ez du oraindik argitu, baina oskarbi dago zerua. Pentsa, inor gutxi daukala bere herriaren egun sentiaz gozatzeko aukerari. Ireki babegiak jaiotzear dagoen egun berrirako. Jarri gaitesan zirrikitutik harago begira, sarraiatik haragoko argira. Gure bidean. Gure bidean. Goizeko 10 dira, Victor de Aldama enpresariak justiziarekin elkarlanean jarraitzeko deia egin die beste auzi batzuetan auzipetuak dauden hainbat laguni, auzitegi gorenak ezarri dion zigorra ezagutu ostean. Iraia Kamra, egunon. Egunon, Pei eta Gonoren entzuleak. Epaiaren arabera, Jose Luis Abalos Espainiako gobernuko ministroiak eta Koldo Garziaaren aholkulari ohiak zigor gogorrak jaso dituzte maskaren erosketarekin lotutako auzian. Aldamari berriz zigor txikiago ezarri diote, ez du espetxerik zapaldu beharko eta gizartearen aldeko lanak egita bainetzaio agindu. Gainera ez du itzuli beharko maskaren salmentan komisio modura jasotako diru guztia. Epaiak frogatzutzat jotzen du 3,7 milioi euro jaso zituela, baina horitatik 153.000 bakarrik ordaindu beharko ditu. Eta bestalde bero handiak eta ekaitzek eragindako tximistek hainbat sute piztu dituzte azken orduetan Euskal Herriko zenbaitxokotan. Arabako Zalduondo inguruan Aratzmendiaren magalean sutea piztu da gaur goizaldeko 3 aldera. Lehen ikerketen arabera tximista batek eraginda izan liteke sua. Nafarroan berriz suhiltzaileek lanaldia izan dute azken orduetan, Paternain inguruan hainbat esku hartze egin behar izan dituzte eta Mendabian gauerdian piztutako sute batek 16 hektarea erreditu kontrolpean hartu aurretik. Kaparroson ere sua izan da pinudi batean astelen arratsaldean, 2 orduren buruan lortu zuten sutea kontrolatzea. Eta azken egunetako larrien ordea Mainerun gertatutako izan da. Igandean piztutako sutean 2 pertsona hartatu behar izan zituzten kea arnasteagatik eta segurtasun arrazoiengatik hainbat etxebizitza hustu zituzten.
eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikotik aipatzeko istripua izan dela N1 errepidean, Legorretan Irungo norantzan, 3 kilometroko autopilaketak daude, beraz, kontuz puntu horretan mazabiltzate. Behin hau esan da, eguraldiaren xetasun guztiak ezagutuko ditugu Iker Ibarluzearen eskutik. Giro eguzkitsuarekin eta bero zakarrarekin jarraituko dugu aste arte honetan ere. Goizean zeruari dagokionez urdina nagusituko zaigu, naiz eta uneren batean goi-hodei finen bat edo beste agertuko zaigun. Zerua kolore horiskaz agertuko da, gandua ere egongo delako, baina ez diote eguzkiari trabarik egingo eta giroa eguzkitsua izango da. Arratsaldeko lehen orduetan ere antzeko jarraituko du. Arratsalde erditik aurrera eta barnealdean Araba eta Nafarroa erdi eta hegoan bero hodeiak garatuko dira eta ez da baztertu behar zaparrada isolaturen bat botatzea ekaitz moduan, baina probabilitatea oso txikia izango da eta lurraldearen gehienean ateri egongo da eta giro lasaiarekin amaituko da eguna. Hego-ekialdeko haizea bizi xamar ibiliko da egunaren lehen zatian, bigarrenean ipar-ekialdekoa nagusituko da Kantauriar isurialdean. Temperatura minimoek goraka jarraituko dute eta goiza epela edo bero puntukoa ere izango da. 24 eta 28 gradu bitartean errendituko dira temperatura minimoak. Maximoek aldiz antzeko jarraituko dute eta beroa zakarra izango da. Ipar partean maximoak 38 eta 43 gradu bitartean errendituko dira eta hego isurian 38 eta 41 gradu bitartean temperatura maximoetan freskoenak edo kostaldea baina bereziki Bizkaian emango dira eta ondoren Araba eta Nafarroa erdialdean, altuenak aldiz Kantauriar isurialdearen barnealdean, baina bereziki Gipuzkoan. Guzti hauekin geltuko gera Iraia, eskerrik asko. Gero arte. Eta joan horretik ere beti bezala bigarren kafeako kidak agurtuko ditugu. Inigo Asensio eta Goiuri Ezeitza, egunon. Egunon. Egunon, begi. Bueno, jakine dugu, aste arte honetan nolako kontuak aipatuko dituzue? Tira, bamentxe, beroak, ez da egite, konversazio guztiak hartzen dituen honetan, saiatuko gara pixka bat usatzen edo, ez da egite, tarteka jaka ibiliko gara, baina gaur zientzia giroan ibili behar dugu Izortze Santine Gomezekin, urteko azken zientzia eskola izango dugu, eta ikerketa bat, minbiziaren diagnostiko eta tratamenduari buruzko albiste bana, eta Amerikako Estatu Batuetako kongresu batean gertatu denaren inguruan ariko gara berarekin. Indioker ere gurera etorriko da, entzule fina dugu, aspaldi bat tuitzelari giroan ibilitakoa, eta uztailaren 22an egingo duten Indio Rock jaialdiaren, aurkezpenare egingo digu, eta Basque Spotting Weekend jaialdiaz ere ariko gara. Foronda, Loiu eta Hondarribiako aeroportuak aitzaki edo kokaleku hartuta, hegazkinei argazkiak ateratzen ariko dira eta antolakuntzako kide batekin ariko gara honen inguruan. Adi ongo era beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez, esan beharrakoak esan da, joateko tenore aldu zaigu. Ondo izan, aio! Naiz irratia.